udaren ondoren, Aiosaku iraileko azkeneko eguena eta udal batzare ikasturte berriko udal batza saioekin hasiko gaurkoan. Orduan, gaur 9 puntu edukiko ditugu udal batzan, lehenengo aktiakin, aurreko bilkurako aktiakin hasiko gea, ondoren udaleko erabakitako daketaren berrien maten jarrituko deu. 3. puntuan dakau, 2008ko 3. aurrekontu aldaketa, kreditu gehigarri modalitatekoa. 4. puntuan 2022 ekitaldirako ordenantza fiskalak. 5. berriak independenteak herri plataformak aurkeztutako portua busnarketa parte hartzailea orain adierazpena. 6. EAJ PNV alderdiak aurkeztutako konektatu energia trantsizioarekin adierazpena. 7. puntua deskonektatu elektriketatik haien iruzurraren aurrean burujabetza energetikoa, adierazpena EH Bildu taldeak aurkeztua. 8. EH Bildu taldeak aurkeztua salba dezagun sultana jaiaren bizitza adierazpena, eta bukatzeko erregu galderak edukiko ditugu. Venga, orduan, lehenengo puntua dakau aurreko akta, zoze esateko, baten batek? Bai, gure aldetikan komentatzeko, azkeneko plenuan, kontsulta saioan, Samikoiako gaixan inguruan, Jon Gambrak aipatu zoan, bere alderdiak ez duela obra honen berri izan, obrak hasi diren artean, komentatu noan, ez da oso ondentu zitzaidan, baietz, darte manoan gaina, 2020ko otsailaren 3an tratatu zala hirigintza batzordean. Hau, aipatzea gustatuko litzaidake, ze bada datu importantia, gaixa batzordetatik pasatuta zauala jakitzeko. Beraz. Bueno, 2. puntuan, udaleko erabakitako daketaren berri ematekoen, alkate ebazpenak ditugu uztaila eta abuztukuak, uztailekoa dira 155-etikan 182, eta abuztukuak 183-tik 203. Hainbat ebazpen eman dia hor, zehoze komentatzeko edo galdetzeko edo Inigo. Alkate ebazpenen ondoren, hirigintza lorrekuak datozkigu, eta dakau, uztailean emandakoak 172-garrenetikan 177-garrenea, eta abuztuan 178-txik 228 bitxartekuak. Nik hemen, komentaixo bat etxia, kide batek esan zialako, ez da? Uztailean kopuruz, kopuru bat eman da, eta abuztuan eman da, alako 3, eta esaten zute, pentsatu like abuztua gitxio etxeko sasoia dela, edo, hor, arrazoi bat ematia, hemen gertatu zaku, eta nor dakigunez, aparejadoriak utzi intzuala udaletxia, eta hainbat eskari eta hainbat kontu zozen atzeuta, eta eskatu genion, alegin berezi bat etxeko, atzeutako horredanak ateatzeko, ikusitza, gero berriz etorriko zala, eta berrizai ere kontu zarraketa utzi gabe, eta horretxio batu dira abuztuan horren beste. Bestela abuztuan emateu gehiagitxo edo, hilabeto porrate izaten da, eta hori zirkustantzia berezi hori euki dugu. Gero ikusiko dezuenez, dia baimen motak, dia betikoak izatea, bina batu india, sobra txikisak, dokumentazio osatzeko eskakizunak, bide publiko okupatzeko baimenak. Edo zin kasutan, zehoze... Bai, aipamen txikitxo bat.
bueno, hori, eskertu azalpena, aipamen txipitxo bat, dauz hor, txabolan kontuan dauz hiru bat edo. Bai. Bakarrik esan, hori, jarraipenen behar dugula. Beti gozizketan gai horren inguruan, txabola diala eta erautu, eta nik uste, suposatu nahiko nuke dela, COVID-an ondoriz igual jende asko animatu da, hori saiatzea. Eta orduan, bolan partetikan, da pizkat jarraipen hori bultzatez. Doz txabolak, doz txaboloiak, hori. Eta irigintzaren ondoren, dakauz, ongizateko ebazpenak, uztailean 206-garrenetikan 73-garrenea, eta abuztuan 74-tik 79 bitxartekua. Bueno, hor, uztailean eman zian 22 gizarte larri alditarako laguntza, etxez-etxeko 2 laguntza, eta desgaituentzako aparkatze txartelak 3 banatu zian. Eta gero, abuztuan, hor ikusten dezu esenak, gizarte larri aldietarako 3 laguntza, eta gero, puntualak ez da, txartelak eta. Bai? Erki. Bueno, kudeaketan inguruan, uztailetik anona, zehozen nabarmendu baldin bada zaku herrixan, iruditzen zat nabarmendu, baina oso harin eraman deula esango neuke, ekainian, hasi ginean, COVID-an inguruan, pixkate iazko urtia eta urtengo ere baldintzatu urte osoko jarduna, baldintzatu doan zirkustantzia bat izan deu COVID-ana, eta errepaso askar bat da, ekainian, gogoratuko eta amaitxu gendula ekaina berdian, hilabete osua pasatu genduen, ekaini osua pasatu genduen berde eta hori bitxartian, eta uztailean lehenengo aztiare, bai, bina San Fermin ondoren, Gorrixan sartu ginen, eta iraili arte Gorrixan ongea. Beraz, uda osoa Gorrixan pasatu deula, esan bihar deu. Inzidentzia tasa, bakizue Gorrixa 200-etik aurrera pasatzen zala, 1.250-ko goixa jo gendun, 3 astetan ere bai, egon ginean 3 aste terditxan, egon geha 1.000ko inzidentzia tasa gaindituta, eta ala ere, alda esan, herriko bizimodua normal jundala, ez da? Orduan, ez egin nik... Bueno, gaur eguna, irailako eta 10, inzidentzia tasa atzoko datuekin 207 jetxita dakau, hori izan gaude beraz, eta joera, tendentzia, Euskal Herri guztian bezala, beruzkua da, eta, ematen deuia udako gorritxasun hori atzian laga deula. Uda guztian, euki deu 225 kasu, ekainaren batetik gaurko egune arte 225 positibo kasu gertatu dira, eta tamalez heriotz bat ere euki deu. Gaur, ospitalian hilabetez larri egondan gizonezko bat ere gaur esan die etxea zatorrela, larritasun hartatik erten da eta txarrea jungabe, eta gainontzien, esango neuke lehen esan deten ez da, COVID-ak bizitza baldintzatu digu, eta bizitza baldintzatziaken bate udal jardu ere baldintzatu indigu. Horren adierazlea handixena zein da udan, jaixak. Jaixak ere ez malenik, ez galbaixoik, ez teu ospatu dugu askok ez, baina ez di antolatu jaixak, eta horrean hori izan like baldintzatze horren adibide bat ez da. Hala ere, ia zeintza moduan, aurten ere, udako kultur eskaintza bat prestatu zen, bada posible izenakin, eta 2 astetan zihar kultur eskaintza eszeniko hori etxeko kapazitatea erakutsi gendun berriz ere, engendun, eta, lehenengo balorazio baten behintzat, jendia
gustora gatu da, harrera ona eukizuan, eta geu ere, gustora gatu gea, antolaketa kontuan, lan asko bai, baina arazo nabarmenik etzakulako agertu, ezta. Bada posible guk zuzenian antolatutakoa, eta gero beste bi termometro txiki, udabentura eta udakirola ere izan zian bi kontu zalantza sortzen zeuenak, eta pixak ere, modu egoki izan burutu zian, eta naiz eta udan gorri izan ibili, bintzate salbatu dugu alderdi hori, ezta, aizialdiko alderdi hori. Hori, esan da, Uztailean komentatu zan moduan, lehenu ere bai, baina ikastolako patixuan estalkisakin ere Uztailean da guztuan egin da esleipen prozesua, abuztuaren 30 ja obrak hasi intzian, oain irailean zimentazio lanakin eta aidia eta urrian ere aritsuko dira, eta urriaren 3. asteako da aurreikusitza egitura ipintzen hastia azaruan bukatzeko lanak. Dana dikua programazioaren barruan, epiak eta ondo egokitzuta, eta abere ondo zeitzen duan, ondo hasi dana. Beste, kontu garrantzitsu bat iruditzen zaku, argindarran inguruan ikastolako argindar sistema osua aldatzeko edo eguneratzeko proiektu idazten ari gea, OKA pasatu zalako, ITV, argindarraren ITV moduko bat, OKA izenekua. Eta, arek erakutsitzako bidetikan egingo da planteamendua, herriko eraikuntza publiko hori kondiziotan ipintzeko. Gero, hartatikan bestietara pasatu beharko gea, eta, poliki-poliki, eraikuntza guztiak eta ondo ipintzen ditugun, eta eraikuntzakin bateak kale argisei dagokion kuadruak eta kale argisa ere aberazten gehan poliki-poliki ondo ipintzen. Baita ere udan gertatu dialako esleipenak, udalak eman ditun esleipenak izan diak lau kantinak, herriko lau kantinak aurten eman dia. Eta garoak esango dugu udan inguruko balorazioa, baina lau kantinak, anai arte biltokiare eman da, bi gehi bat, lau urteako, hasi baten bi fijo eta bi berritzeko aukeriakin. Eta kioskuaren esleipen prozesu ere inda. Lehenengo deialdi bat intzan, utzik gehatu zen, inore aurkeztu etzalako, eta bigarren deialdi baten aurkeztu izan bat, eta oain dokumentazioa eta preparatzen nahi dira, kontratua inalizateko eta lasteia iriki, eta hor parke inguru hortan gatu den utzune hori betetzeko, ezta. Beste erakundiakin eta udan ere harremana eukitzeu, bat kostaz, esatu batako, kostazekin harreman on eukideu, espazioak eta erabiltzeko, eta baina aurten eukideu konflikto berri bat, guain artean eukiesteuna, eta izan da aparkalekuen, hau da, ota eta taon inguruan sortu zakun kontu berri bat, espazio mugaketa bat. Hori negua aprobetxatu beharko dugu, gauzak argitzeko, badaki guz esaten duten, gu gure argumentazioa eta agertzeko, eta datorren urtiei bira, konpontzeko modua dakan. Aldundiakin ere inditzugu lan batzuk, aldundia aipatzen hasitza, aipagarri zena, dakau atzoko eguna, ezta? Atzo inauguratu zalako, Ondarbeltzetikan debako zubirutz dijuan Reiner atzealdeko pasieria, oso ondo gatu da, eta halako baten lortu da jendia errepidetik ateatzia eta arrisku hori kentzia, eta hori notizia onna da, nola ez? Eta bain, gatzentzaku inguru hortan gaudela, estuaixoko plana urti amatxo horretikan martxan ipintzeko moduen bihar deu, bai. Eta gero hor semaforotik semaforoa bitxarteko espaloi hortan dauan magal horren sujesioa edo, lehengunian komentau gendun zoze, baina hori ere ikusten deudala konpondu beharreko gune bat, ezta? Baina,
hor ere, aldundiri igual jungo gea ate joka, baina igual esango digute ja eindeuela ja nahiko eurak mutrikun, bueno, ikusiko. Kirol zuzendaritzarekin ere eta diputatuarekin ere onginan, abuztuan, azken baten mutrikuko kirol egitasmoak eta aurkezten, eta bueno, hor zabaldu dugu bide bat, eta lantzen ari gea bide hori, eta pentsatzen dugu bide horretatik etekinak etorreko diala herrirako, eta bueno, hor hasiera baten pozik edo gustora. Eta azkenik, anunziatzia diputazio kontuetan, urriaren 5 gaudela hitzordu eman digutela Mendietako eta Natura Inguruneko zuzendariakin. Lehenu ere hainbat aldiz saiatu izan gehan da, eta urriaren 5 edukiko dugu bilera, eta landaketen gaixan inguruan egon nahi gendun, eta egongo gea. Hango bueltiak zekartzen digun. Eta gero, aipatzeko ur kontsortzioekin ere bildu gehala, ben ikusitxu daina, gaur publikoan batzuk pentsatzen dute horrekin interesa aldeuenak euki. Itzordu egin gendun gaina, abuztuan eskatuta bilerak eta, baina abuztua hilabete 6 atea eta atzeatu, eta, azkenengo ujolak ez, azkenengo Zubiaga plaza urez bete zanian, hori eguerdi izan baldin bazan, goizoko 9etan edo 10etan, orduan txeipini gendun itzordua atzoko. Eta gero, gertatutakoa gertatu zanian jaso bideo bat, eta aurra bidali nion, eta esan nion, batu, batzarreko gai bat hauxe da, ikusi alizateko behak ez da. Egon ginen behakin izketan atzo, da gai bat luzetik datorrena, aspalditxe datorrena, gu konstiente gian bezala, eurak ere konstiente dia hor arazo badagoela eta arazo horri heldu inbertzaiola, arazo haundixa da, haundixa dalako eselik atzatu, eta horregabiz eurakin, gu eskatuta, eta oain jipini du gure teknikuak ere, kontsortzioko teknikoekin harremanetan ipintzeko eta pixkate beste sakontasun bat aldi zeun eman udaletxetikan, ez da? Berez, kontsortzioik heldu biharreko kontu bada, baina geuk ere pixkat hor muturra sartu eta pixkat geixo saka inaldeun. Eta komentatu zuten baitxare, hori lehenu hori mai hontan komentauta do, Mijoako saneamendu proiektuan ur agentziak eskatu zion astiri azterketa bat etxeko, Mijoa aldeko urak eta saneamendura sartu beharko liak ezen uren azterketa bat eta etxeko. Azterketa hori etxen nahi dira eta urti amatxo baino lehen astik haindu deu txostena bere proposamenak mai gainean ongo diala, eta pixkaten plazamendu hori entziguten, Zubiaga plazakin lotzen deuelako. Azken baten, Mijoako urak eta etorri bihar baldin baia mutrikuko araztegira, karga berri bat ekarriko dio berrizai, karga berri horrekin ere, Zubiaga plazak ere, ez dut esango sufritxuko danik, ez dakitxeta sufritxuko doan, igual beste bide batzuk ere badoz, hori ebitatuz, baina, horrean problematika hori, astik bere txostena presentatzen duanean hori ere biztatuko da, mai gainean ipiniko da, eta momentu harta bideatzen gintxusten aurrea begirako plantamenduak etxeko orduan. Hala ere, astin txostenan zain egon gabe, lehen esan deten bezala, historikoa errepasatu, ikusi ze obreintzan, ze tubo klase ipinizian, horko funtzionamendua nola dauden, horren azterketa agindu ziguten ingo zeuela. Edozein kasutan, gaixan kontzientzia berri bat hartu dugu, lehendik ere basakena, lehen ere esan dut. Kontzientzia uki bai, baina gero soluzioak biztatzen espaia, normala da pleno etortzia eta protestietxia eta normala dalako.
nire kontuak amaitzeko bi kontutxo bat, irisgarritasun planaren berrikusketakin hasitxago zela, teknikari zen maisaia batu zen, ordezkari zen gure maisa, ordezkari politikoen maisa ere batu zen, eta datorren astelenian izango da herritxarren maisa. Herritxarrak asko dakaelako emateko. Iritzi, sentipen, bizipen eta arazuen lekuko dialako, ezta. Horrean herritxarren maisak bi mai ukiko ditugu, bat izango da gonbidatu, deitxutako jendiaren maisa izango da, eta pixkat deitxu dugu danon artean ingendu zerrenda hartan, deitxu gendun, benetan irisgarritasun problemak, hau da, fisikoak eta ez fisikoak izan gabere badoz bestelakoak ere, ezta? Baina, bueno, arazo fisikoak nozitzen edo sufritzen dituzten pertsonak identifikatu, eta horren iritzia eta horren ekarpena baliogarrixo izan daitxekelakoan beste bizipen bat dakaelako horrekin ingo deu saio bat, eta bigarren saio bat nahi dain herritar guztiekin. Bilere ireki bat, nahi duana etortzeko, baina bi saiotan bereiztu du, hori astelenian izangoa. Eta nire ekarpena amaitzeko, pixkat oroitzapen bat, aurtengo abuztuan, egunare, jakin behar noa, baina ez dakago guen. Herriko mutrikoar zaharren nahi hilzitzaigun, Maria Luisa Uriarte hilzitzaigun, eta horren, pixkat horren aipamena jaso nahi noan, eta gogoratu Maria Luisa hil ondoren Itziar Randonegi dakaula gaur egun herriko mutrikoar edadetuen, ezta, beteranuen. Itziar Randonegi eta urten ere, bene Ola Zabalek ere, 100 urte beteitxu, eta horren aipamen etxia. Horren, Garoa, eta Itor, uste dakazuela, eta jeniz. Arratzalde ondan hoi. Gobernazioa loturiko 3 gai aipatuko ditut. Lehenengua udian inguruan. Udia amaitsu da, eta udako balorazioakin ja hasitxagoz. Kantinak, hondartzak, sorosliak, eta aurten baitza aparkalekuen inguruan ere. Azken honen inguruan, hasi gea aktibo zuzenekin bilerak eitzen, udaltzainekin, otazainekin, udaleko langileak, eta alderdi bakoitza ere ari da lantzen, ekarpenak eitzeko eta danon artean borobiltzeko. Eta horretaz gain, biharrizkoa ikusten deu herrisai galdetzia. Eta horretako galdetegi bat ari gea prestatzen, herritxardanok geure iritzi emateko eta urrengurterako hobetzeko danon artean funtzionamendua. Hau epe motzian izango da, urrian zehar. Eta balorazio honen emaitzak urrengo plenuan, urrixan, azalduko ditugu. Bigarrena, herribideen inguruan, hau aipatu gendun ekainean, Galdona auzuan konpondu gendun herribide bat, irailean Urasamendiken Bustina bidea konpondu deu, eta urrengo hileetan Gabonak aurretik, Mizkian, herribidean eremu bat konponduko da, Larangan ere beste zati bat, eta Urasamendiken Lasao bidea ere konponduko da. Eta esan urrengurterako identifikatzen ari gehala konponketa biharra dakin bideak, eta urtero bezala mugaekin kontrastatuko deu eta plangintza bat egingo deu. Eta azkenik, animalixen araudisei lotuta, txakurrengunia, Santa Batan egiten ari gea, eta laster bukatuko da. Uda hasieran bidezidorra egin zan berta jeitxea izateko, eta itxituria ere aste honetan ari gea jartzen. Amaitxutakoan parkian bertan itxurri edo aska bat jarriko da txakurrentzako, eta goixan zarreran beste itxurri bat bai pertsona eta baitxa animalixentzako ere. Eta bertan eremuan bertan sarreran kartela handi bat jarriko da arauditxakin. Eta bestalde, urrengo egunetan gida liburu bat zabalduko dugu etxe guztiz eta araudi hau bihar da moduan bete dezagun danok, hau danon lana da eta.
Bueno, nik garapenetikan kontutxo bat bakarrikan. Aurten ipinireu proiektu piloto bezala, herriko autobusa kanpineta jatzia. Horri guztien ginuna da, aukero honekin, proiektu honekin etxen ginuna da, lehenko da behin, kanpinak eta aukeri eman, beste eskaintza bat ematia, bai, kanpotik datorren jendiai, eta gero bigarrena, importanti ere bai, azken finean, kanpinetan dagoen jendia herriratzia, gerturatzia. Horri guztien ginen, adibidez, Saturanen kanpinean zozena, pixkate bide bezala sakaen ondarru, da erosketak etxeko dia, bai, orduan nahi ginuna da pixkat, zerbitzu honekin, horra dijuazen jendia, kanpineta dijuazen jendia, herriratzia, eta bai merkataritzak eta ostalaritza, hortikan aldeuen neurrixan, onurak jasotzia. Kanpinetako jendiakin egon geha, eta azkenian, balorazioa oso positiboa da. Esan bezala da proiektu bat, 15 egunean, proiektu piloto bat, 15 egunean martxan ipirara, eta ikusten duguna da, datorren urtea ibira, piloto esan biharrenean, finkatuen bihar dela. Orduan, hori xebentze, esatia bakarrikan garapenetikan. Ainizek ez ozen edo komentau? Bai, atzalde ondan hoi. Bai, hiru gauza. Batetik, migrazio arlotikan, badakizue martxan dakaula kultura artekotasun maixa, juntzan martxo bueltan uzet jarri genduela martxan, udan paroi txiki bat eukideu, eta berriz hasi gea, irailean egin deu lehenengo bileria, eta bizkat jarri gea abendura beira, ze abenduan dakau bi egun oso garrantzitsuak, bata abenduak 10, giza eskubideen nazioarteko eguna, eta bestia abenduak 18 pertsona migrantien nazioarteko eguna. Orduan, jarri gea pixkat bi fetxa horrek hartuta, lanketa berezixak etxeko asmoakin. Da, horixe, ja berriz martxan jarri gehala. Da, gero feminismo arlotik ere, badakizue parte hartze prozesu txiki bat zabaldu gendula, 2016an eindako genero indarkeria edo sexu erasoen biktimen arreta hobea emateko erakunden arteko koordinazio protokolo hori eguneratzeko eta osatzeko. Bi fasetan banatu zen, lehenengo fasia amaitsu da, lehenengo fasia izan da protokolo horren ebaluazioa eta diagnostiko bat etxia, eta hori burutzeko parte hartu dugu udaltzainak, osasun etxiak, gizarte zerbitzuak, feminismo arlotik, bai feminismo batzordiak, baitxa aholkularixak ere, eta herriko mugimendu feministak, emak eta emakume erabiltzaile batzuk. Eta horrekin egin da txosten bat, eta astelenian hementxe goizeko 10etan ekipare kooperatibak aurkeztuko digu txosten hori, gehien bat parte hartu deuna. Eta ja, bigarren fasiakin hasiko gea, eta bigarren fase hortan 3 lan saio egingo dira, eta lan saio horren helburua izango da, indarkeria matxistan kontrako borroka hortan, bakoitzan zeregina zein dan, eta salaketa publikoa koordinatzia. Eta gero bigarrena baitxa feminismoakin lotuta, juntzan urtean martxuan ere, lehenengo jardunaldi feministakin hasiera eman txiseun emakumeen jabekuntza eskolai, udan hor ere geldiune bat eukideu, eta ia berriz martxan jartzen dugu, eta astelenian eukiko dugu astelen arratzaldian, beste bilera bat berriz martxan jartzeko, eta asmoa izango da, urtarrilean gutxi gora bera, eskola hori osatuta eratuta egotia, eta bere kabuz martxan hasteko. Eskerrik asko. Danoi, zeuro gauza geixo ere ongoliak ez esateko, baina horrek esan da nik uste pixkat azaldu dela zetan ibilian. Hirugarren puntura sartzen bagea, 2008ko hirugarren aurrekontu aldaketa dakau erabakigarri, eta
kreditu gehigarri modalitatekua, ezta? Hori azaltzen sartu aurretik eta Ogasunien komentatu gendunez, ja, danok jakin daigun, gaur plenoa udalbatzea ekarri den proposamen honekin batea, beste proposamen bat ere eraman genduen Ogasunea kreditu aldaketa etxeko. Kreditu aldaketa azkenian alkate bazpenez egin like, eta da dauden diruak modu batean antolatuta daudenak beste modu batean antolatzia, partia batetik bestea mugitzia, ezta? Eta, bueno, pixkate horren berri emango dut, naiz eta ez izan gaurko gai zentrala, erabaki hartu beharreko gaiz, ezta? Eta, Indian mugimenduak izan dira Zitron gaineko parkian konponketa horretan 5.000 euro gehitxu dira, 25ekin hasitza zeuena, 5.000 gehitxu dira 30 eukitzeko, eta gota bineten makinen alokairuan 19.000 euro gehitxu dira 69.000 eurokin amaitzeko, udal igogailuan kontserbapenian 15.000 euro gehitxu dira 35.000 euro euki arte, eta ibilgailuen konponketan 10.000 euro gehitxu dira 22.000 eurokin amaitzeko. Hemen azalpenak, ezberdina dira, baina lehenago Zitron gaineko parkian lanak aurrikusi baino gainkosto bat euki zeuelako, hor jakina, aparejadoriak eta ontzat emandako lan gehigarri batzuk egontzialako. Bigarrenian taon zea hortan, aurrikuspenak gainditxun zialako eta lehen gurtia izatakoan ere, kalkulo okerrak edo intzialako. Hirugarrenian igogailuen konservapenian, beko plazako igogailua berritxu egin behar izan zalako. Ja, ez da izan bat urte esan genduen, 10-etik gora bintzat ustet badakala eta berritzia tokatzen zitzakon, eta hor txekun da 15.000 euro pasa. Eta ibilgailuen konponketan, gain kosto bate ondalako aurreikusitzakotik, ez da. Besteak beste, dakaun flota, dakaun zen ibilgailuak, zarrak ere badialako, eta aberixak eta zarrixo gertatzen dialako, ez da. Horren diru honek mugitzu ekarri dia partida hauetara, eta nundik ekarri dia, ekarri dia kredito globaletikan, kredito globala da partida bat hor dagoena, diru bat eukitzen dena hor, gauza ezberdinetara bideratu alizateko, eta hortikan 5.000 euro hartu dugu, aurrtzaindegiaren egokitzapenian ere aurrekusi gendu 95.000 euro, baina aurrekusten estanez hor interbentzioik etxia, 30.000 euro hartu dira horretikan, eta arraindaztaketetan ere, asmua baldin bazauan gauzak etxeko gitxio egin dira, eta 19.000 euro horretikan jaso dira. Horren, kreditu aldaketa horren berri ematen da, eta gaurko gai moduan ekartzen duguna batzordea, eta kreditu gehigarri bat etxia 4 partida hasteko, eta berri bat sortzeko. Lehenengo partidia izango litzake herribidien partidia, aurrikusi intzan aurrekontuan partida hori, eta 50.000 euro gehitxu nahi dira, lehen garoak aipatutako hainbat lan burutzeko. Bigarren lerro bat izango litzake kirol instalakuntzetarako inbertzioak, eta hortan 65.000 euro gehitxu nahi dira, nik baino beto Aitorrek esango deu, baina, frontoia uste dela, inbertsio batzuk einalizateko. Hirugarren lerro izango da COVID laguntzak, hor 63.000 eurokin hasi ginean da 40.000 euro gehitzia proposatzen da, bono kanpaina finantzatzeko. Eta azkenik, ondartzeko ondakinen garbiketa ere 25.000 eurokin hasi ginean, eta 35.000 euro gehitzia proposatzen da, batetikan aurretikan dakaun zor bat atenditzeko, eta bestetik
aurreikuspenak ez betetzeko ere etxendia, baina, bueno, egin ditugun aurreikuspenak diru pixkat gehiago ukitzia eskatuko digutelako. Azken baten hor, ondartzetako zikinak eta jasotzia garestia atatzen zako, ez da? Baina, bueno. Azkenik, sortu biharreko partida bat ere kontemplatzen dugu, eta da instalakuntza elektrikuena, berrixean aldetik etzakan diruik, noski, eta 30.000 euro gehitzia proposatzen dugu, lehen esan dute moduan, ikastolako instalazio elektrikua berritzeko, eta kale argindarraren kuadruak aldatzen hasteko, 4 kuadro berritzeko, bi horrekin hasiko inaki. Orduan, guztira, 260.000 euroko diru kopurua biharko genduke, honedanak finantzatzeko, eta hori diru zeintzako gerakineko, gastu orokorretako gerakinetik ekarriko genduke. Nik esplikazioak eman ditut, ez baten batek zozek gehitu nahi duan, Nimos motzian, azkenian kirol instalakuntzetako partidia unditzia, bueno, hori da azkenian bai batzordetan izketan etxendan gauza bat, hiru taldiok, eta bueno, azkenian, kirol instalakuntzetan hasi gehienan berrikuntza batzuk etxen, arraun taldian, sokatira taldian, kanpo folian ere ikusteu belar aldaketia dagoela, eta oain, urten digu aurten ez ginuna pentsatzen, frontoiko paeta, o frontizai esatezakona, hori poliki-poliki jausten digua. Frontoian hainbat inbertsioen dia, juntzan urtean ipiniun toldua, argiteri berritxe sartu ginen, baina frontiza pelotia joten doan paeta, poliki-poliki jausten digua. Orduan hau esan da, endeuna da, diru bat sartureu, hori frontiza aldatzeko, baina, lehen Josebak esan duan bezala, baitxe ere, aldundixakin kontatu dango, zaber handikan, zehozer leikereun lortu. Porque da, azken finean, ezinbesteko obra bat. Hori lortuta ere, futbol zelaixan ere, iagoz do mutribu futbol taldia da rubi taldia, gero eta umea geixo, gero eta talde geixo, orduan horra horrik ikusten dan ere bai da, atzeko aldian txabola bat ipintzea, juntzan urtean ipin izan bezala futboleako, rubirako txabola bat ipintzia, eta gauza tartekatzeko. Eta azkena, dezinbesteko ere bai, amendikan urte bukaera, nahi duna da frontoia irizgarri ipini. Zer nahi bezan, momentuan, elbarrituak likeria sartu, esaten bezala, kantxa. Baina kantxatikan, taberna o aldagela eta, ezin dia sartu. Orduan, hor, ikusten da, frontoian obra bat etxia hori irizgarri pintzeko. Hau esan goran kirol instalakuntzetan. Eta garapenai lotuta da COVID laguntzak, alkatiak esan doan bezala, azken finean, lehengo bono kampainaen ginen urte hasieran, eta bigarren bono kanpaina bat hasiko abian urrian. Azken finean, esan gora 200.000 euron diru laguntza bat, eta lortu nahi dana da, herrixan 120.000 euro mobitzia, herriko merkatari da ostalari xana artian. Erkitor, hori horrean proposamena, Jose Angel eta Inigo, zoi emango zuetita. Batzordian komentatu zen duena, zabala saldu dezun bezala, batzordian komentatu gendun. Ez dago gauza hondirik esateko egiz esan. Ikusten dira, enbiarreko gauzak diala, batzuk diala iristen ez talako, eta gehitu behar dalako, martxan jarritzako gauza batzuk, beste batzuk dia, zeuen plantementuen barruan, mentzate enbiarrikuak zianak eta bar, guzti zentzuzkuak ziala, gugaz irabaten, ez dakagola ezer berezirik esateko, ondo, azkenian, hitz baten esateko, ontzat ematen deula, logikoa dialako. Planteatzen dira modua dianak, logikoa dialako. Gure partetik gaitxere, gauza bera, nahiko logikoak ikusten ditugu, egunerokotasunean sortzen zaizuen beharrak,
Eta, bueno, aipamen bakarra, bueno, diruzaintzak erakinetik hartzen diala, eta, bueno, diruzaintzak erakinare igual jarripen baten beharko dugula, ba, igual, ba, ikusteko nolan doan dan artean, hori soilik, baina bestela bai, gure aldeko bozka. Erki, beraz, 2021ko hirugarren aurrekontu aldaketa aldeko bozkak. Beraz, hau batez onartuta geratzen da. Laugarren puntuan dakau 2022 ekitaldirako ordenantza fiskalak. Hau izatea urtero egin izaten den ariketa, sasoi honetan ekartzen dugu, honen helburua dalako urtarrilaren abenduaren 31 baino lehenuo argitaratzia, urtarrilaren batian indarra hartzeko ordenantziak eta ordenantzan jasotzen diazen tarifak eta arauak aplikatu ahal izateko. Askotan ez danak, ordenantza fiskaletan jasotzen diazenak, batzuk izatea zergak, beste batzuk tasak eta batzuk izatea zerbitzua hartzen danien kobratzekoak urtean zehar edozein momentutan, baina zerga batzuk hartzen daue erreferentzia urtarrilaren bata. Eta ordurako indarrian dauan aplikatu behar da, ezta? Beraz, hori da presaren arrazoia. Presa ez da presa kontua, baina hain goizu ibiltzearen arrazoia. Orduan, hori aurretik esan da, hau ere batzordea eraman genduen, egiz esan, iazko plantamendutik oso urre ez gainean dihua, planteatzen den zea bakarra, aldaketa orokor bakarra da zaborren bilketakua, eta zabor bilketan 1% igoera proposatzen dugu. Zeak, mankomunidadiak eman digun diru proposamena horren hildotik dihualako. Beraz, guri zerbitzua igotzen diguten aurrixan, geuk ere reperkusio bat etxen dugu, reperkutitxu etxen dugu. Nolabait, hau tasa hontan, zaborran bilketan tasan, nolabait, esku bat, ez esku batekin, toki batetik ezartzen zakun ordaindu biharrekua jasotzen dugu bestetik, ezta? Orduan, guri aplikatu digutena, nolabait aplikatzen dugu, hori izango litzake igoera bakarra proposatzen duguna, beste guztiak iruditzen zaku COVID-ana lehen datuak ez da esan ditut, udia oso gorri pasatu deu, egoeria hobea dihua, nik uste gizartiare egoera hobea dihuela poliki-poliki, eta etorreko da normaltasuna ere. Atzo diputatuak esaten zian bezala, ekonomixare, Gipuzkoan bintzat ekonomixare modu honian dihua, danadian notizia, onbidian dihua zen notiziak, baina iruditzen zaku, herritxarroi, oroar, oandik ere, COVID-an ondorena, ez da noi, baina jende askoi oaindik ere hor eragin negatibo bat ere onzikela, eta pentsatu dugu, aurten urtia igual bere horretan lagatzeko urtia izan bihartzala, ezta? Igoera aplikatuta eguneko bat eterdi aplikauta ere, etzian numeruak eta asko aldatuko, etzian asko, baina iruditzen zakun geixo zala, gauzak daudenian utzi eta mantendu lehengo zeretik, ezta, bidetikan gauzak. Hor, Rubenek esan zian, esan dit, dudan komentatu etenoan, apunteuta banakan komentatzeko eta markautere banakan, hor, zabor bilketa zerbitzu horretan, hor, dakau nekazal jarduera bataz ateagendu niaz, iaz sortu zan tarifa berri bat,
Eta egiatu jakinez zenbatekoa alaibili ginen orduan, eta ipini gendun ohizko jarduera ekonomikoak baino merkio, baina, haren hildotik, ezta? Oaingo proposamena zen lehenengo sektoreko jarduera horrei baserrisei lotutako jarduerak dianian baserriko tarifa ipintzia eta jarduera ekonomikoena zehatxi, ezta? Herrixan ere, ito zeuk esan, hobeto esan. Ez, ondo zo. Herrixan ere, danak ere hiru zehadia, hiru jarduera baserrisei lotutakoak, bat Zagarmina, Bestia, Goienetxe, Goienetxe eta hirugarrena Oier erdikua. hori da. Eta horren, hori ere, tarifa hori nekazal jarduera dan tarifa, baserriko presioan ipintzi izango litzake, aldaketa bakarra. Bai, Josebak esan da bezala, azken finean da, lehengo sektoria, ez? Lehengo sektoria geuria da, barneratuta dakau, dano dako barneratuta, ez? Balentza, itxasua, nekazaritza, guk usten duena da, bai, barneratuta dakon bezala, udaletikan ginu baten bihar dela, da lagunduen bihar dela. Aber, oa momentuan 3-2, aber datuen urtean 4-2 da mendikan urte batzuta geixo dozen. Orduan, guk ikusten duguna da, tasetan, zergatan, lekerala izan, laguntasun bat lehenengo sektoriai, jendia animatzeko, horre inbertsuak o proiektuak garatzeko. Eta gero, ez da komentau, baina, garuak esan dugulen, udan inguruko balorazio eta etxeko eginkizun dagoela, eta hori egin beharko da, eta besteak beste, eta hor zerbitzu ere hor dakau. Eta hor bere ordenantzia ere badaka, bere autonomiz ere badaka, baina ordenantza fiskalai dagokionez, eta kopuruak eta numeruak eta iazkuakin jungo badiare, horrek ez dugu esan nahi, hausnarketa baten ondoren, horrek aldatu biharrekuak, aldatu bihar baldin badiare, eukiko deula astixa horrek aldatzeko. Ordenantza fiskal honen prozesua jarritu beharko leueke, hau da, proposamen bat etorri beharko litzake ogasun batzordetik informauta udalbatzak onartuko baleu hori argitaratu, publikatu, eta bere epian indarrian hartuko leuke, aldatuko balitz. Baina, bere hasiera baten bintzat, bere hortan mantentzen da, ezta? Hoxe. Jose Angel, tenio. Bai, batzordea jonginean guk gero proposamentxo bat esku artean gendun, pentsatuta igoeraren bat plantatzen baldin bazan aurkezteko. Gure asmoa zan, igoera bat sortu izan balitz, egoera zaurgarria honetan, o familia egoera txarrauetan zauden nahi bentsat, olako obari batzuk eta sortzeko asmoa. Plantatu aurretikan, agertu zigutenian, igoerek itzali izango, igoera bat zaborretan izan ezikan, borduan, guria proposamena gorden gendun, ikusten gendulako, neurri baten geure gu plantatu nahi gendun bidetikan zikoala. Orduan, ontzat eman gendun batzordian bertan, eta gaur ere berdin izango dugu. Eta zaborren aldetikan, zaborrena urtero gertatzen den kontua da, reperkusio hori nik uste udalak zindoalak bere gain hartu kopuru desentezkoa da, eta ez da horrenbesteko igoera ere, bat eterdiko igoera ez da horrenbestekoa, nik uste hori beste zea guztietan, karga guztietan, 0 izan da, bat eterdiko igoera zaborretan ez da horrenbesteko dirua, orduan guk ontzat ematen dugu, beste guztia, beste iaz bezala bere horretan mantentzen dalako. Orduan guk bai eskuk emango diogu aurtengo ordenantza fiskal. Datorren urteko ordenantza fiskalei. 2000 urte. Nio. Gure partetik baita ere, ez da baiatu zen bezala, begionez ikusten dugu. Tasak eta zergak ez altzatzia, zaborrak kendu. Deigarria da, zaborrak altzatzia urtero. Ez geha gai, ez geha, orokorrian ezen, ez mutriku. Baina deigarria da urtero zaborrak gora egitea.
Ondo zen, etorkizun baten lortzia nolabait bajatzia, hori guk ikasten orokorrian esan nahi dut, gizarte bezala gaudela. Dudaik gabe onartzen dugu zaborren igoera erreperkutitzia, ze sama oso handia da. Hori, tasak eta zergak berean uztea, aurten ere, ondo ikusten da, naiz eta jakin, gure udalak daka bere ez daka diru iturri handiak, ez daka urako hainbeste enpresa eta horretxe, alegin propio bat, suposatzen du galarintzat, mantentzia. Eta alkatek epatu du goera ekonomikoa ondo doala, Gipuzkoa mailan. Ni, batzordan aipatu nuen bezala, ez nahi esan, ez dugu nahi izan eskorrak, baina mundu mailan gauzak nahiko ezegonkorrak daude. Krisi energetikoa orokorra ez amakarrik hemen. Txinan razionatzen daude energia orain, lehengaian eskazia, transportia, garraioen egoera latza, garraio maila orokorrian. Testu ingurua nahiko ez egonkorra da eta olako neurriak hartzia, behintzat zuhurtziaz, prekauzioz, ondo ikusten dugu. Eta gero, alkate baita ere aipatu du, hau ja, ordenantzen barruan, otan kontua, bai garoak azaldu du nolan egon ginen, gobernazio batzordean, eta ondo ikusten dugu balorazio hori egitea, ezinbestekoa da, hobetzeko, azkenean hobetzeko. Eta hori, gure refleksia, gure esnarketa aipatu ginen, bai, alkateak argitu du nolan araudia, parkinan araudia eta tasak bide ezberdinetik doaz. Orduan, guk bere momentuan, araudian inguruan gure osnarketa esan ginen, azkenean gure zehatza zen, parkina kanpotari bakarrik kobratzea eta guri ez dugula justua denik ikusten, azkenean disuazioa ez dugulako lortzen, udal bezala, parkinaren dinamismoa ez dugulako bermatzen baitxe ere, eta azkenean udalentzako bai dira diru iturri murritzauak. Hori dira gure hausnarketa, baina horrek dagokio gobernazioa. Aipatu zunez, sartu egiten ditut. Dudai gabe hau ez da arrazoia. Ordenantza honek gure boska aurkako egiteko, baizik eta, zan hausnarketa orokor bat, eta bai gure baiezkoa. Beraz, esandakoak entzun da, 2022 ekitaldirako ordenantza fiskalen aldeko bozkak. Hau batez, onartuta gelditzen dira beraz, ordenantza fiskalak. Hau boletina bisalduko da, hilabeteko epian? Hilabete? 30 lan egunetan publikauta ongo dira, alegazioik edo aurkezteko aukeria egoteko, eta gero ondoren ja, behin betiko indarratuko. Erki, boskarren puntura pasatuko hortaz, eta dakau Berdeak Independenteak Herri Plataformak aurkeztutako portua hausnarketa parte hartzailea orain adierazpena. Inigo emango diotitza. Orain, zergatiko orain, pizkate kokatzeko gure ikuspuntutik, beti gure ikuspuntutik. Uzten dugu, gaudela bide gurutze egoera baten. Zergatik gure ikuspuntutik gaude bide gurutze baten. Hemen momentua da orain, ze Eusko Jaurlaritzak nahi du dikia beste 150 metro luzatu. Da aspalditikan datorren erronka bat, proiektu originalian sartuta zegoena, eta orduan Eusko Jaurlaritzak nahi du hori aurrera egin. Ez hori bakarrik, egin duena da proiektu honi sartu du Europako Next Generation diru lerroan. Hau da, orkestu du Espainiako estatuari eta Espainiako estatuak Europare. Zer gertatu da, gure alde batetik, hau ez da obra simple bat, zetik, honek burutuko duena da, hau egiten bada, burutuko duena da diseinu konkretu bat, dikiaren diseinu konkretu bat, eta hor barruko urlaminan erabilpen konkretu bat. Eta erabilpen konkretu hori baldintzatuko du herri honen etorkizuna.
gure ikuspuntutik. Horregatik da, guretzako lehentasunezko gai bat. Esan dute, bezala, aurkeztu izan Europara, Europako Next diru lerrora, ez zuen laguntzari jaso, baina, bai nahiko nuke sartu, zerren barruan sartu zen. Sartu zen, multzo baten, eta barkatuko ediazu erderaz daukat, zerrenda, deitzen dana, multzo baten deitzen dana, resto de iniciativas que conforman el programa de Euskadi Next. Ordoz, 8 multzo, eta sartu zuten hábitats naturales eta prevención de riesgos, prevención de desastres naturalesen epigrafian barruan. Dikearen obra, dikearen lusaketa. Hau aipatzen dut, hemen deigarri dana da, hemen diala inbertsio multzo hauek, dia Espainiako dekretu baten menpean nahi dutenak bultzatu. Espainiako dekretu hori da 36/2020. Eztabaidan dagoela kongresuan. Zer da dekretu honen helburua da pizkat tramitazioa azkartzea, agilizatzea. Tramitazioa proiektuan azkartzea, fonduak bideratzeko. Zer dakarkio honi, zergatik da garrantzitsua, justo multzo hauei tramitazioen barruan sartzea. Bakarrik irakurriko ditut 6 bat lerro hemen ekopizkat dago, ez? Bai? Bueno, jarritu goet. Irakurriko ditut bakarrik 6 lerro hemen dikan. Hemen multzo, nexteko multzo honetan. Esaten da, así se llevarán a cabo procesos de simplificación de las tramitaciones en materia medioambiental, de contrataciones de autorización ambiental integrada a las instalaciones de titularidad pública o privada, o de reducción de plazos máximos para resolver estas autorizaciones ambientales. Guk hau modu batean ere ulertzen dugu. Nahi dute ingurumen legedia saihestu, azkartu eta hau honekin aurrera egin. Horregatik ekartzen da museo hau. Hau esan daun ja, museo irakurtzen dut. Portua hausnarketa parte hartzailea orain. Mutriuko portu berriko zuzendari plana pasaden 20. mendean idatzi zen. 1994ean oinarritutako lan batean. 2001ean portu berriko plan berezia onartu zen. Jatorrizko helburua portuko sarreran segurtasuna bermatu baino askoz ere haratago zioan. Arrantza portu berri bat eraiki nahi zen kanpoko dikea eta danborran artean dagoen urlaminan. Honela, betiko portua kirol portu bilakatuko zen bere osotasunean. Honekin batera, Pasaiako ustezko portu berrirako behar ziren hormigoizko blokeak Mutrikuko portutik atera nahi zituzten baita gure inguruko harrobiak aprobetxaturik. 7 zatitan banatu zen proiektu erraldoi hau. Tramitazio eta baimenak errazteko. Porturako bide berria, kanpoko dikea, kirol portua, portuko azpiegiturak. Eusko Jaurlaritzak inoiz ez zuen aztertu proiektu guzti hauek osotasunean izango zuten inpaktua. Ez inguruan eta gutxiago ingurumenean. Hau bera legez kanpoko jokaera da. 2 hamarkada luze hauetan kanpoko dikea soilik jaso zuen ingurumen inpaktu adierazpen administratiboa. Adierazpen hau txiklea bezala erabili da beste aktuazio osagarriak baimentzeko. Olatuen energia estazio barne. Plan honek irregulartasun, atzerapen, emergentziazko konponketa, legez gaindiko jarduera eta diru publiko mordoa ondoratu ditu bere ibilbidean. Baina guzti hauen artean akats larrienetako bat hausnarketa gabezia orokorra izan da. Inertzia tamalgarri batek arrastak eraman du diru publikoa jaso duen artean, iparra zeharo galduta. Milaka arrazoi aipatu ditzakegu plan erraldoi honi aurre egiteko, baina hausnarketa sakon bat herritarrei zor diegula benetan uste dugu. Neurri handi baten belaunaldi berriei. Neurri handi baten belaunaldi berriei. Ezer erabakitzeko gaitasunik gabe ondorioak pairatuko dituztenak.
Zer egin dugun, zertarako, zer dakogun orain eta nora goazen. 20 urte zaharkituta dagoen proiektua, inolako kontsultari gabe Europako Next Generation zerrendera gaitu du Eusko Jaurlaritzak. Kanpoko dikea beste 150 metro luzatzeko. 15 milioi euroren bila. Europako honetarako dirurik ez dio eman, obretarako ez du ematen, momentu honetan. Baina Eusko Jaurlaritzak ez du etxi, portuko zuzendaritzak aurrera segitzera doa dikea luzatzeko obrarekin. Portuko plan bereziaren funtsa aspaldi galdu zen, beraz, hausnarketa sakon bat eskatzen dugu. Herritar guztiok hartu beharra daukagun hausnarketa sakon bat. Bitartean ezin dugu erabili eskuduntza faltaren argumentua. Portuko zuzendaritzak ez daukala, eta ez udalak agintzen duela alegia. Ezin dugu hausnarketarik gabeko inolako pausorik ematen utzi. Guzti hau azaldurik, mozioa, bat, Mutriko udalak Eusko Jaurlaritzako portuko zuzendaritzari bilera bat eskatuko dio dikaren luzaketaren inguruan argibideak eta justifikazioa jasotzeko. Mutrikoko udalak 2018 portuetako lege berria jarraituaz, portuko udal kontseilua deituko du Eusko Jaurlaritzako portuko zuzendaritzarekin batera. Udalak portuko plan bereziaren inguruko hausnarketa parte hartzaile bat eskatuko dio. Dikearen obra hauek barne. Herritar guztiek parte hartuko duten hausnarketa bat. 3. Goiko bi puntuak burutzen ez diren bitartean, Mutrikoko udalak inolako obrarik ez hasteko eskatuko dio portuko zuzendaritzari. Oso ondo inigo, pixkate mozioa errakaz bizati, pixkate kokapena, bi kokapenen dezuz, bat idatzikoa eta aurretik egin dezun ere bai. Zeure kokapenak dia eta ala jasotzen ditugu, eta gero mozioko 3 puntu horiek, ezta? Mozioko 3 puntu horiek eramango ditugu bosketa, noski, baina aurretik igual, bosketa eraman aurretik talde bakoitzak bere ekarpena edo bere kokapena, bere irakurketan nahi badeuen, horretako aukera ere emango deu noski. Gure aldetik EH Bilduren izenian, Izaskunek egingo deu. Zaldeon. Bueno, bai, ja behatzi gai dakauz gaur eta ja sortziraria, osake motzian saioko nahi itxean hau. Bueno, 3 puntu aurkeztu ezuek, onartzeko udalbatza honek. Nik ustete guk gu ados gozela 3 puntuakin eta laugarrenanik jarringo nuke. Inigo, zuk esan dezuna etorkizuna baldintza baldala benetan, dikian barruan segun zerrein nahi dan, artisau arrantza biderau nahi dan, akuikultura biderau nahi dan, aizialdixa biderau nahi dan, ala pantalanak biderau nahi dian, horrek eragin handixa dakalako eraikiko genduken herri tipologian. Horren izazat, isa laugarren puntu moduan sartu geinkela, laugarren gai hori. Eta, bueno, nik ez dengo lako zehaluzia, ez nahi jongo hau sortu zane arte plan hau, baina bai, esan nahi nuke, 2013an ja behintzat eskauzala parte hartze prozesu bat, osoko honek eskauzala, bueno, honek, berdinak, baina udalbatzak eskauzala ja parte hartze prozesu bat 2013an. Terrixan egin dia parte hartze prozesu, bueno, alderdi bakoitzak bere aldetik, eta hola, bueno. Eta horraino ez nahi jongo, 2013 ez nahi jongo, oso urrutik gatzezat, baina aurreko legegintzaldixan, antxuxene nik zinegotzi kargua hartu noan, udalbatzan bertan, aurkeztu zan EH Bilduk neuk irakurri noan, portuan inguruko mozioa. Mozio hartan eskatzen ginen, esaten ginen 2016an batu ginela danok 3 alderdixok, 3 alderdixok batu ginela orduan portuen zuzendarixa zan, Almudena, Rui Dangulokin, batu ziala 3 alderdixak eta beha, eta adostu zala parte hartze prozesua adostu bat ingo zala danen artian. Bilera horta, zuzendari Andrea juntzan parte hartze prozesuetan aditu adian enpresa bateko kide batekin. Ikusteko zela bidera bihartzen parte hartze prozesu hori. Horrela bakizan 15 eguneko epiokiko ginula alderdi bakoitzak bere proposamen ziatza aurkezteko.
ze galdera nahiko ginuken, ze portzentajekin nengo zian aurrea, eta olako kontuak. Guk EH Bilduk enginun portuko erabiltzaile danakin harremantan jarri ginen, ikusteko zela ikuste zegoen, gero hori nahi izan zegoen Richard danakin kontrastau ginen, eta bixaldu ginen epian gure proposamena. Pentsatzen alderdian bixaldu ginula, 3 bixaldu ginula. Baina ez zen geixo ize jakin. Eta orduan, 17an, nik zinegotzi kargu hartu nuen, 17an, aurkeztu ginen mozio bat esaten, gure ustez, errespeto falta ondixia zala, hola dano batu eta adostu, eta bertan bera lagatzia prozesu guzti, eta jute zitzakula bultza bat eman behar zitzakola horri. Eta eskatzen ginen, zuek aitxo dezu ezen puntu horrek antzekoak, baina geixo gaina, herri galdeketa hori itxeko talde bat eratzia, enpresa bat kontratatzia hortan aditua dana bideratzeko, eta kontu horre danak eskatzen zana zen lehenengo altzala, Jaurlaritziak aipautako adostasun hortatikan jotia, eta Jaurlaritziak atzeengo baleu udalak beak antolatzia, parte hartze prozesu hori. Eta bakizu, aktak batzutan honeak eta ez duen txarreak baino horreoteia, eta nahi ginen herri moduan postura bat eukitze eta hori eruatia Jaurlaritza. Eta zuek giltza zinaten orduan, inigo. Bazakizuen guk alde bozkauko ginoela, moztion alde, EAJ kontra bozkauko zala, eta zuek giltza zinaten parte arte prozesu horri bidi emateko. Eta esan zen duen, parte arte prozesuak eta errespetatzen zen duezela, baina utzala iruditzen zitzazuela parte arte prozesu hori. Jaurlaritziak erabakitza sakalako, bai alabai dikia luzatzia. Eta zela erabakitza zagoan iruditzen zitzazuela, herritxarrak sentitxu altziala desengainauta, eta etzen duela nahi aurre eruan olako parte hartze prozesu bat. Hemen txagat aktian ebezu, bizoki biliginen gainean, nek irakorren mozioa, eta, kontua da bintzat, danorak haula aukeria aldatzeko iritziz, eta sanua irutzezat, importanti irutzezak guk ere, behin baino geixotan esan dugu, irutzezaku goera eta molda hon behar gehala, eta gure posturi ere alda hon behar dela. Baina irutzezaku goain, igual, ez dagoela biharrik mozio plenoak hartzeko, beste moru batzutan ere adostu algin zela honek, puntu honek. Inigo, gero, igual, bisek entzun gero, da gero, zozen dugu gehitxu. Bueno, gauza asko ez ezateko, nik uste neko gai rekurrentia dela hau, urtero agertzen zakuna, ez horretxikan importantzik ez dakalako, ze azkenean da obra bat, hor dakona, 20 bat urtean, gutxo gara bera, prekarioan, bukatu gabe, batzuk, alado, iritzi kontrajarria dira, batzuk amaitzia proiektuak eskatzen duan bezala, beste batzuk ordua daia bukatzeko, eta olaixe balin bada, olaixe bada, bukatu behar deu, eta hor gaude, egoera hortan. Egiz esan behar da, prekariade hori ere nuz batxan amaitxun behar dela, ezin dela horrela segitxu, Eta horrek ekartzen duen beti, inigok esaten duena, alde batetikan, beti behin-behinkotasun hori, eta bestetikan, beste belanualdi berri batzuk badatu zelatzetik, kaso, obra hau erabakizan momentuan, idatzi zen jarri dugun bezala, igual jaixore etzian again, urte oso gitxizak ezenak, orduan igual gauzak ere beste erabatiko zituen, baina tira. Gu geure aldetikan mozioa lerratuta, esango duke parte hartze prozesua beti ala importantia. Guritzate herritxarren iritxiak eta jasotzia eta parte hartzia eta herritxarrak erabakitzen onartzia bai ala bai, guretzako nahi eta esku bat dela, alde batik esan behar hori, baina hori esan ondoren, bai esan behar deuna da, proiektu lehen esan duen bezala proiektu honek ja urte batzuk baditxula, eta aje batzuk baditxula, behakin baktea gauza batzuk badakazela. Egiz esan behar da baitxare, obra hori hasi aurretikan, udala eratuta zauan bezala, ordezkaritza konkretu batekin, eta orduko ordezkaritza horrek, aho batez onartu zoala obra hori aurrera matia ikusten zalako, orduan ikusten zalako, portuaren segurtasuna eta mutikoko herrixak haren biharra basakala. Zoritxarrez, batzuntzako igual esan izango zoritxarrez, baina bukatu gabe gatu zen, bere osotasunean, krisisa medio zala.
Obriak beak, bat dudagabe, bere zailtasuna ditu. Urtiak pasatu horretik dakazela bere agia dakazela. Urtiak pasatu dira, eta pasatu dian horretan, zenbait gauzatikan aparte, baita izan behar da baitxere, komentatu izan dela, ni bintzat, nire denboran, ingenieruai, proiektuen ingenieri nagusia, buruai, galetu nion, eta obrau, oan dauan bezala rematatzia, noliko zeko zen duke? Eta behak esan zian azan, nik garbi dakat, Mutrikoko portuen segurtasuna, proiektua guztiz bukatuta, bakarrikan ziurtatuko dela. Nik, ez sinatuko proiektua markatzen doan luzapen guztian espada, nik ez sinatuko beste zer. Hori, horako komentario batzutan. Esan nahi, obrak eta azterketak eta plantamentuak eta inditsunak eta badakazela ikuspegi batzuk, zailak izango dienak, horretik ez dut aje batzuk badaudela, gero badaude etxa seguruak eta ere bai, hor sartzen dianak, tartekata ez, nahi esan, badauzela gauzak zailtzen ditsunak, egoera hori igual buelte ematia, alde horretik, alde batetik. Pizka positibo esan nahi zan, gure iritziz, pentsatzen dugu, akaso, pausuetako bat izan likela, ez dakit, eraginik izango doan, nahiko nuke baiez, baina igual izan biharko litzakena udalak, jaurlaritzakin, igual aurretikan pentsatu zer planteatu nahi dan, gutxo gora bera, eta jaurlaritzakin aurrian jarri, eta itzein, eta pixkat argitxu, zeingo enduke, mutrikuko ikuspegisakin, mutrikuko udalak badaka, herriko sentipenak, ikuspegi kontrakarrizak ere bai, baina sentipenak, badaki zeintzu dian, jaurlaritzak ere bere asmuak zeintzu dian, teorixamentzat badakiguz, igual izango litzake bilera bat o bilera batzuk. Piskat horrek bideratzeko edo jakitzeko, kontrastatzeko batak bestiakin, iak zerrin ginken horren aurrian. Ze, bezan dugu, parte hartze prozesuak eta importantia dira, interesantia dira, eta onargarriak dira herritarren iritsiak eta jasotzia, baina izan behar da baitxare, eta behin baino gozetan aipatu dezu beste mozio batzutan, portuetako herri konseiluak. Herri konseiluak bai onartzen dugu parte hartze bat, baina parte hartze konsultibo bat da azkenean, ez daka inolako eragindikan. Konsultiboa izateakoan, beren mugadakaz, entzungo dizu, baina azkenean beak erabakiko dugu. Orduan, nik uste, igual esatu gustatuko esango izutena, baina hori da, guk behin baino gozetan izan dena, zoritxarrez, izan lehike, zoritxarrez da, eskumena Eusko Jaurlaritza dakala. Eta guk portuetako herri konseilu horretan plantatuko bagendu, eta ingo balitz ere plantamentu hori, eta azkenean izango litzake borondatezko gauza bat hor gehiago zana. Azkenean, Eusko Jaurlaritzak beak ikusten balin behu enbiar dela enengo leukelako, edo ikusten behu ez dala enbiar, edo era konkretuen enbiar balin badeu, alain pentsatuko dalako. Orduan, hori da, gure planteamentua. Nik uste, udala jartzia Jaurlaritzaken harremanetan, eta tanteatu, benetan, ze pauso hemen geinken alkarrekin. Askotan, herriko iritsiak, nik uste Eusko Jaurlaritzako neurri baten jakingo dugu, baina kontrajarrizak ere badia, ez da iritzi bakarrat, herri izan dagoen ere, ze komenidan, zer estan, neurak zela ikusten duen, nik uste hor komenidala, harreman hori sendotzia eta etorkizunei begirako irtenbideak nola jokaloriken alkarrekin hitzeinaz. Hori da gure plantamentua. Orduan, mozioai, azten itxungo gineak ezingo ginduke dauan-dauanian onartu. Oinigo? Bai, bueno, izaskun aipatu duzu, lehenko puntuan, laugarren puntu hori gehitzea ondo, garri bezala, ondo iruten zaigu. Azkenian, zeuk aipatu dezun arrazoien gatik. Parte hartze prozesuaren inguruan. Da gai bat, historikoki, hemen dakat, hau da, 6 horriko laburpeta, 2 horritika.
dia 30 horri daukau, zelan borrokatu den gai honekin. Hala ere, naiz eta borrokatu, parte hartze prozesuan bai sinistu izan dugu. Eta gu ginean geixen galtzeko genukenak. Ze hasi ginen oso gitxi gai honekin, eta saiatu ginen pizkat jendia informatzen, kontzientziatzen. Gu ginen geixen, eta oraindik gara, oraindik arriskua da, gu arriskatzen gara hemen. Zergatik izaten dut, azkenian, 2014, Uztailako 30 edo hemen bi alderdiak aurkeztu zenuten dikea amaitu. 2014 o 2018? 14. Dikea amaitu. Horrek ja posizio bat aurkezten du. Osea, zan presioa sartu Eusko Jaurlaritzari amaitzeko. Orduan, aipatu duzu, horrek ja guri ja pizkat ala defensiba jartzen gaitu, zentzu hortan. Gara ipatu esan Almudena, bai, pena bat izan zen. Azkenean nik uste Almudena junzan, gobernutika junzan, posible da, Almudena gobernutik junzan, eta nik uste dut, bai, momentu hartan, bai egon zen, holako lehiotxo bat, ikusten zitzaion berari borondatiakin aurrera itxeko. Baina, hortikan junzan. Eta gero ipatu duzu 2016, zer zan bilera? Bai. 17ko abenduan lauan sartu ginen guk mozioa. Bai. Zer mozioa? Mutrikuko portuaz. Mutrikuko portuaz. Bai, guk eskatzen ginuna zen, hor almudenak irikizoan leio horri kolpetxia. Hor egontzala penia zala hola gelditzia, penia eta gaina irutez etakula oso importantia zala, eta horri kolpeitxeko proposau ginen guk parte hartze prozesu bat. Eta akordatzen. Ez que, bueno, hemen txerak ez emango izute, Eta nire erantzuna izan zen, aipatu duzun hori? Bai, zuk esan zen duen, Jaurlaritzak erabakitza sakala, zerrein hor. Eta orduan, erabakitza zauan egoera erabaki baten aurrian, parte hartze prozesu bat jartzia, eten duela ikusten sakanikan, gaitxasonikan eusteko, ze hori erabakitze zala, Jaurlaritzak behan izan nahi gozala, Jose Angelek esan doanan aritxik. Gukal, bai, eskumen kontua itxikan, eta ez talako loteslia, parte hartze prozesu hori. Gukalare esaten ginen zan, herri moduan, naiz eta Jose Angelek esan da moduan, kontrajarrixak izan iritziak, baina tanteo bat etxezula herrixan, da ikusitzen da zer dan jende geixenak nahi doana, eta horrek beste injar bat ematen doala, lotesli izan ez arren, beste injar bat ematen doala Jaurlaritzen aurri. Mutrikuk geixengoz hau onartu deu, hau erabaki deu da horrekin juti, hori zan gure proposamena, hori zan. Eta, ikuspegi kontu etxikan, guk alde boskau ginen, EAJ kontra, eta abstenitzu entzineten zuen, jakin ja abstentzioa ez ezkua zala. Ez esan nahi, jakin ja abstenitzuta itxitxe zala bide hori. Bueno, esan, etorri nebez. Eta ni ez nahi oain berdiak defenditzen maziko, baina inigo posturia orduan ulertu behar da. Almuden etorri zanean eta parte hartze prozesua planteatu zuanean, ezoan dikian inguruan inolaz ere parte hartze prozesua planteatu. Zan plan bereziei buruz, zan Mutrikuko portuko barne ere muan espazioaren erabilera. Edo inberdun arrontaldiantzako lokal bat, edo inberdun edifizio berri bat, edo inberdun kofraixia berritxu, edo hori edo bestia. Hortara mugatzen zan. Eta dikia esan parte hartze prozesu horretan sartzen. Eta horretxikan ikusten berdiak esan zeuela, eurak ez zeuela prozesu horren alde ingo, baldin eta espaldin bazan dikia eta dana erabakitzeko prozesu horren barrian sartzen. Hau da, ez zeuela, eta nik uste horretxikan, parte hartze prozesu zan dikien inguruan, zan portuko plan berezian inguruan. Eta horretxikan izan zan, ez ezko... Nahi bezo akti irakurriko izut. Jo, eski biztiara gaia, bueno, eskerrik asko. Bueno, esan gendun, Inigok esate zana zan, parte hartze prozesuan bezala, kofraixa zarrakin zerrein ere pleno berrian sartu zan, lehenu sartu zan aurra. Eta horretzen alderdien ustez prozesu ezer esan gelituko zela, zeren udalak ezin izango bailuke adostoriko aurrera eraman, eta honekin herritarrak engainatuak sentitu daitezkela. Azkenik, EH Bildu koalizioari eskatu dio dikearen inguruko iritzi guztiak modu berdinean defenda ditzala.
Eta gero, berriz hitzarturik izaskun ozen aldezin negotziak, eske bisak ibile ginen, inigo. Erantzuna izan dio, agerrezin negotziari, portuari buruzko iritzi guztia defendatzeko beraien laguntza behar dutela. Eta parte hartze prozesu bat aurrera eramateko Eusko Jaurlaritzan aurrean indar egite, eta parte hartze prozesu bat aurrera eramatea Eusko Jaurlaritzaren aurrean indar egiteko modua dela. Ez duk esatezuna bakitxola dela, plan berezirako bakarreka horrik ustezala lege hortan, baina hau zabalo juntzan, ez da baidea zabalo juntzan. Kontua da, eskuduntzan kontu horrekin badakigula loteslia ez dela. Eta badakigula noaino aiatzen den gure indarra, hala ere, nik pentsatzen dut, Jose Angelak esan du importantia dela, baina ez dela loteslia, hala ere nik pentsatzen dut, einen behar deula. Eta zenbat eta boska gehixon udal batzan horren alde, hobeto, zalantzai gabe. Pentsatzen dut batek ez dola bestiak entzen. Gauza bat ala, eskuduntzia giroko eukitzia, eta beste bat ala, guk jarrera garbi bat eukitzia, eta guk herrixean bideratzia, osnarketa zea bat. Pentsatzet, batera garrixak izan likezela. Bueno, ino ez da gitxeran zutzeko guga dakasun? Bai. Bueno, bestela... Bai. Bueno, horre egon zen, debaten, bai, ontxe, ez dakat gogoramen oso zehatza, egun hortakoa, badakit luze hon ginela, eta, bueno, erabakit, ez nahi sartuko oso sakon, zein izan zen, arrazoi nagusia guk hor abstenitzeko, partizipazio prozesu hartan. Ez dut gogoratzen zelan bukatu zen, eta ezkargintasun horrekin ez dena izartu. Baina, adibidez, orain dela urtebete, antzerako mozioa sartu ginen hemen, guk, portu bat herri baterako eta ez alderantziz, eta aurka bozkatu zinuten. Bai, aurka bozkatu zinuten. Eta mozioan kontenidua antzerako zen. Hor eskatzen ginen, mozioan eskatzen ginen, adierazpena nahiko antzerakoa. Zergaitzik egin ginen mozioa, Zabalako gobernu aldaketa bat, Arantza Tapia zatorrelako, eta hartu behar zuelako ingurumena eta garapena. Eta orduan, esaten ginen, ontsa da momentu, gobernu aldaketa batekin, guazen, vamos a tantear, guazen sartzea, mozio bat, eta sartu ginen portu bat herri baterako eta ez alderantziz. Eta hor mozioan, agertzen ginen, eskatzen ginen, Eusko Jaurlaritzaren gobernukide berri, plan berezi berri bat eratzea, eskatzen dio plan berezioen barruan, Portuko Udal Kontseiluaren figura erabakikorra izatea aldarrikatzen du, gure portura, gure herriari egokitu izan dadin. Mutriko Udala, partizipazio prozesua jarriko du abian Portuko plan berezia orekatu eta barneratzaile bat lortu ahal izateko. Mutriko 2020ko errealitatea kontutan edukiko duena, Mutriko gure herriaren osotasunari begiratuko diona, eta ez iragile konkretu batzuena soilik. Eta Mutriko Udala prozesu burutzen ez den artean, plan berezia indargabetzeko eskatuko di Eusko Jaurlaritzari, eta mutzekoak izan daitezen, urratzak eman ez daitezen. Eta zuek, ez. Egon ginean debatian, dia batian, bi punto kendu, eta lehengoakin, eta azkenian, mai gainean gelditzu zen. Eta horren aktia hori badaka. Gora bera handizak izan dira. Ni benetan gelditzen nahi, azkenengo mesuakin. Ondo ikusten badizue, hori egontzat hartu behar da, guretzako lehentasunezko gauza badalako. Bueno, nik uste... Eta, barkatu, bai, eta Jose Angeli, bai, eman dituzun azalpenak, eskuduntzan gaixa, eskuduntzan gaixa, eta Portuko zuzendaritzari tanteatzia, ondo iruten zaigu. Planteate dugu mozioan, ezinbestekoa dela bintzat, etortzia dakate eta azalpenak eman, zelan nahi duten oin hau aurrera eraman. Hau da, itxuraz ontsi hasi behar dira horrekin. Eta bintzat, hasteko, pizkat informatu jendia zer da torren. Hori gutxiena. Eta gero, bereiet nanteatzia, lanketa hori egin beharko litzake. Eta Portuko, aipatzen duzu baitza ere, Udal Kontseilua, eta baitza Izaskun eta Alkatia. Ez da erabakikorra, ez da vinkulantia. Da figura bat. Emaitza izango du, guk eskatzen duguna da sinismena. Benetan uste bat hau garrantzitsua dela,
gure herrixan etorkizunerako sinismen horrekin jutia berta eta tanteatzia. Eta hortik aurrera ikusiko dugu. Bueno, ja, amatxungo dugu horretaz kokapen kontuetan eta nik bakarrik ekarpen txiki bat goragoko erakundiekin dakaun arazua agertzen dela berriz, izan Jaurlaritza, izan Diputazioa, izan Kostaz, izan Ura Agentzia, izan dana dalakua, beti ez, askotan, udal ikuspegisak edo udal batzan eukitzen ditugun pentsamenduak eta ideiak askotan txokeitzen dugu eta ezin izaten dira burutu, ezta. Edo zen kasutan, iruditzen importantia dela, naiz eta hori hor dagoela jakin, naiz eta Kostasek, Ura Agentziak, hainbat datozkit burura, eta ojo, geu ere izango gea baten-batentzat muga, baina hori hola dela jakin arren, iruditzen oso importantia dela gure iritzien berri ematia, gure ikuspegisa ematia. Eta guri ez bakarrik adibidez, lehen aipatu dut, atzo inauguratu gendun, geu ere izan ginalakoan, Diputazioak intzuan oberria, eta Diputazioak inauguratu zuan, ez den nahi guretzat hartu inok indako lanik, baina hartan ere, Diputazioak eukizuan ezintasun bat erreka gainean bola dizua einalizateko, ezin izan zuan. Zeba, bere gorako eskuduntza horietan bere gorakua den beste erakunde batek galarazi intziolako, ez da. Eskumen kontu horrek eta beti jartzen gaitxue beti ezintasun puntuetan. Mina dozen kasutan, ondo esatia hor plataforma bat eramatia fenomenu izango zala. Hau da, iritzi bat ematia beti iruditzen dela ona. Gero, kasu ingo digute, ostigute, al izango deu, o ezin izango deu. Mira, bintzat guk iritzi hori eman, ez da? Gai hontan ere, iruditzen planteatu dutakua, udalontatik hainbatetan eskatu izan dela, eta ine izan degula, eta, neuk bizi izan nolako, 2014an ere ingendun, ez da esaten, gauza ona izan zanik, batzuntzat egokisi izango zen, beste batzuntzat ez egokisia, baina ariketa bat intzan, eta izan zen, plan bereziarenaren interpretazio bat ingendun, herrixan, modu batea, beste modu batea, seguru alko zalain, baina momentu hartan, zirkustantzia haietan, ala intzan, eta intzan dokumento bat, eta Jaurlaritza bisaldu zen, jakinda, etzala gure eskumena, jakinda, Jaurlaritzak beak nahi izango leukena, edo nahi zoana, ingo zoala, baina bintzat, herri honen ikuspegisa, edo ikuspegin nagusisa ezagutu zezaten eta kontuan hartu zezaten hori ja bere eskugatuko zen, ez? Baina hori ariketa zanua da beti, eta horrean noain, ariketa hori berriz etxia Jaurlaritzakin bat zia eta parte hartze prozesu hori eskatzia, hori gauza zanua dela iruditzen zat. Eta jonek esan duanare ordo, gauza bada dikia, beste bada plan berezisa, horren gauza horrek eta argitxuen beharkoia, Jose Angelek esan duen bezala, Jaurlaritzakin jarri eta zeri buruzari gea, ezta? Eta nundak hauz mugak, noaino bai, noaino ez, gauza horiek ezautzi ere importanti izangoa. Beraz, mozioan esan dezue 3 puntu daudela, 4. puntu bat sartzeko kontu ere indezue, ez dakitxe formulazio bat egin beharko genduken 4. puntuana. Pentsatu ezue? Ni berreketan egin dezue denpori emateko. Ez, nik esan nahi nola zamakarrikan zer egingo dan eta pixkat zetako egingo dan edo herrixak, nik uste oso lotuta dozen gaixak egiala, oso lotuta, baina irutzatela... Zehaztu. Bai. Dauan herri tipologien eukialdoan eraginak ere kontemplauen behar dela, ez bakarrikan zer, baizik eta zetako eta ze ondorixokin. Gure aldetik nahi ados, horrekin. Bueno, beraz.
Berriak independenteak herri plataformak aurkeztutako mozioaren aldeko bozkak, abstentzioak, beraz, aldeko 8 bozkarekin eta 4 abstentziorekin, eta kontrako botoa gabe, onartuta geratzen da. Parkatu, bost, bai, parkatu. Bai. Gure partetik eskertu babesa muziei, respetua beste iritizei, eta bakarrik aipatu premina. Benetan usten dugu azkar datorrela hau, eta premina. Zigarren puntuan, konektatu energia trantzizioarekin adierazpena, EAJ-PNV alderdiak aurkeztua. Jose Angel, imango jotitza. Gure asmoa aurkezteakoan izan da, batez ere, danok izarutzen dugu. Argindarren prezioa gora, bera, ze gora bera larri, etengabe gora, jendie estu, eta egoerak, ez dugu maten aldatzeko bide hartuko danik, eta horrekin alde batetik hartuta, bestetik izan baitxare, trantzizio momentua basatorrela dendik, baina nik uste gure usteetan indarra hartu behar doala, eta hori aldarrikatu genduke guk, baina aldarrikatu, esango genduke praktikoan eta ez oso teorikoan, ze askotan teorikoan galdu itzen geha, hainbat momentutan izaten dira gauza batzuk, baina gero beste gauza batzukin hori justo ezabatzen dugu, eta transizioa izan behar da klimaren aldaketa honen inguruak eskatzen digun, eta energisen goraberak konsumoak eskatzen digun goraberon aurrian, alternatibak topatzia bidea itxeko geuria. Azkenean, guk ikusten dugu, energiaren burujabetasuna lortzeko bidean june baldin badeu, plantamentuak behar diala realistak, eta batzutan igual gustokoak ez dianak ere bai, tarteka. Gero beste helburu batzuk lortze aldea. Beste gabe irakurringo dut. Konektatu energia trantzizioarekin. Trantzizio energetikoari aurre egiteko eginkizun irmoak, naiz eta esamolde hau garai hartan artean ez egon normalizatuta, orain 40 urte bultzatu zuen Eusko Jaurlaritzak Energia Euskal Erakundearen sorrera bultzatzea. Erregaiekiko menpekotasuna handia zen eta hala jarraitzen du izaten. Ordundanik, Euskadik energia eredu berri baten alde ekin ziezaion, trantzizio prozesuari hasiera eman zion, energia berriztagarriak sustatuz eta irmoki eraginkortasunaren eta bere baliabideen alde eginez. Euskal gizartearen energia eskariari erantzuna eman behar zaio, eta Euskal eredua bidea egiten ari da, geroz eta jasangarriagoa izango den eredurantz urratsak emanez. Kalitatezkoa eta lehiakorra izango den hornikuntza ziurtzatzeaz batera, egunez egun energia berriztagarrien eskaintza handiagoa izan dadin, erregai fosilen menpekotasuna murriztuz. Herritarrak aldaketa klimatikoak suposatzen duen erronkaren aurrean geroz eta gehiago ari dira jabetzen duten erantzukizunaz. Jarrera hau garrantzizkoa da, bultzada handia baita, Euskadin aurrera eraman daitezkeen politika energetikoak bideratu eta demokratizatzeko ingurumenaren alde eginez. Euskadik bere izaera industriala dela eta energia eskaria handia du. Naiz eta garraio sektorea izan kontsumo handiena duena, guztiaren 43%. Enpresek baldintza egokietan jo beharra dute elektrizitatearen merkatura, ekonomiaren zati handi baten eta kalitatezko lanpostu asko eta askorengan eragina baitu. Pisuaren bestaldean ordea beste errealitate bat dugu. Energia sortze urria alegia. Honek nahita ez, kanpoan beste batzuk jartzen duten prezioan erostera behartzen gaituelarik. Burujabetza energetikorik ezak elektrizitatearen prezioan du zuzeneko eragina.
gure etxeetako argindarraren fakturan, batez ere familia zaurgarrietan, eta nola ez, baita gure enpresengan eta beren konpetitibitatean. Euskadik bere gaza ez kudeatzeko harturiko erabakiak eragin zuzena izango du ziurrenik hurrengo hilabeteetako energiaren presioan. Ze Arabako gaza ekoizteak baztertu den bitartean, Euskal etxeetan kanpokoa erabiltzen ari dira horrek ekonomian eta ingurumenean duen eraginarekin. Aldarrikapen demagogiko eta asaldargarriez haratago, gure esku dauden ekimenez egin behar dugu aurrera. Azaleko ikuspegi eta erdi egiazkoen aurrean eraikitzaileak izan behar dugu, eta ez besterik gabe baztertu ingurumen eta energiaren aurrean sor daitezkeen erronken irtenbideak. Era guztietako berriztagarriak areagotu, energia biltegiratzeko irtenbideak sustatuz. Eolikoak, fotovoltaikoak, naiz aurrezte energetikoa, gakoak dira buru jabetza energetikorantzko ibilbidean. Orain arte adierazitako aintzat hartuta, Mutrikoko udalari honako hau proposatzen diogu. Bat, udal honetan ordezkatuta dauden alderdiek Euskadin energia berriztagarriak ezartzeko eta energia aurrezteko duten konpromiso politikoa berrestea. Bi, herritarren kontzientzia zorrotz eta egiazkoa sortzen laguntzea. Trantsizio energetikoarekin eta klima aldaketaren erronkarekin bat etorriz jardutea errazteko. Hirugarrena, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde eta toki erakunde guztiei, aldundiak, udalak, mankomunitateak, kuadrilak, eskatzea trantsizio energetikoan beren zeregina betetzen jarrai dezatela eta efizientzia berriztagarriak eta energia kudeatzeko kooperatibak eta energia komunitateak bultzatzeko faktore erabakigarriak sar ditzatela. Laugarrena, herritarrei dei egitea energia komunitateen autokontsumo formulekin bat egiteko aukera baloratu eta aztertzeko. Eta bosgarrena, eta azkena, eremu ekonomiko, sozial, politiko eta akademikoko eragile publiko eta pribatuekin lankidetzan aritzea, energia eskariak eta haren prezioak dakarten erronka komunari irtenbideak elkarrekin sortzeko. Eskerrik asko, Jose Angel, lehen egin dugun bezala, alderri bakoitzak, Rubenek eta gero Inigok, zeuen mikrofono zabalik. Bai, pixkate irakurritza mozioa eta ikusitza zentzuia mozioaren puntuak hasiera batean gu geuk ez ginen ikusiko inolako arazorik mozioaren alde egiteko, baina mozio berdinean frakina aipatu eta bultzatzen den mozio berdinean gero energia berriztagarrien inguruan hitz egitea pixkate gogorra iruditu beraz gu momentu honetan ezezko botako ginuke. Eta beste alderete, iruditzen zakulako dala hitzetan bakarrik gelditzen den puntu bat, eta hitzetatik haratago joan beharko gineakela ere pentsatzen dugu, zekaro hitzetan hitzetzen dugu, eta ero konturatzen geha, azkeneko 10 urtean energia berriztagarrien ekoizpena 8 behatzi artean da biela, eta hortikan azkeneko 10 urteetan ez da muitxu, ebe aipatu da, enpresa energiko publiko bat da, eta ez du inolako energia merkaturatzen eta gusten dugu hori bere egin behar esango litzakela. EAJak eta EH Bildurekin batea 1 milioiko ekarpen bat intzoan aurrekontuetan energia jasangarrien aldeko mugimenduak egiteko, baina ez da inolako mugimendurik egon. Hau da, ikusten da hitz asko, baina gero ekintza gutxi daudela, orduan iruditzen zaku ezezko otako duela mozioni. Hitzetatik haratago joan behar den horretan, ez dela esaten dute.
Bai, gure partetikan, alde batetikan eskertu bi alderdioi ekarri dezuten mozioak, gaia berez larritasun handikoa dalako, energian inguruko gaia, zoritxarrez, eta lehentasun handiko gaia da gudanontzako, azkenean gure poltsikotan sofriten gaude, eta mundu mailan zeo zer esan nahi du. Batek, bi mozio daude, batek AJak aurkeztuta, dala konektatu energi transiziora eta bestea bilduguna deskonektatu elektriketatik. Orduan, gure irakurmena izan da, mozio bat eta bestea izan daitez daukatela gure ikuspuntutik behintzat irakurmen politiko bat atzetikan, eta orduan gure ere izan da bietan abstenitzea, eta guk egingo duguna da hausnarketa batzuk luzatu, bigarren irakurri ondoren, eta bi izen inguruan hausnarketa batzuk luzatu. Biak oso interesgarriak, biak oso interesgarriak, eta nahiago dugun biak irakurtzea, eta gero horren inguruan, zehazar izango dugu. Jose Angel. Bueno, Rubenek esan dugu hitzetan gelitzen dela nik uste alderantziz izango nuke. Egiz izan, trantsizioa da hitza. Eta trantsizioa da bide batetikan beste bat pasatzeko bitxarte hori, zubi hori. Eta zubi hori, lehen hasieran esaten bezala, batzuetan ez da gustoko izaten, ze bidian batetikan bestea pasatzeko golpian zenolestan izaten, aukera batzuken behar dira batzuetan beti gustoko bestianak. Eta jakin behar dugu garbi Euskal Herrixan, energia oso urrixia sortzen deula, eta momentu askotan aukera batzui ere, gero gustatuko da, ez da gustatuko. Nik ez dezango, danen alde nagoen ikan, danen kontra nagoen ikan ere, baina aukera batzuk onartu behar dira, etorkizunari begirako, gero, jartzen mazea pentsatzen, Petronorrekor zenbat milioika gasoil erreko deu, elektrizidea sortzeko tor, segitzuko deu. Guk beste bide batzutikan, beste alternatiba batzuk sortzen, guk. Euskal Herriak, Euskal Jaurlaritzak, diputazioak, udalek, onbiar deunak. Sortzen ez daun bitxartian. Transizioa da, bitxarteko iturburuak aukeratzia o bilatzia, etorkizunean bidian badijuaz, oso urri baina badijuaz, bitxartian geure buru, esango duke, euneko oso txikisa da gau, energia sortzen eta buru jabetza esatia ere askotxo ditzat. Baina buru jabetza bide horretan, pausuak ematen hasi behar dugu. Bai, ala bai, ezin elekena da esan, nik atzo telebistan bertan ikusi noan, albizti egitan. Araban zan, Eusko Jaurlaritzak, EBE eta Iberdrolan hartzen duztet enpresa bat sortuta, eta plantatzen zuen, Arabako mendizetan, 4 eoliko parke sortzia. Eta lautikan biri, Eusko Jaurlaritzak, inpaktu ambientalagatikan, biri esetzen mantziola, izugarrizko inpaktu izango zuela. Eta beste bi ontzat ematen. Taren ondoren, beste albiste bat. Eta albistia esan, manifestazio bat, esaten, gure mendizia guriak dia, eta mendizetan ez dezuengo Iberdrolak zu nahi dezuna. Eta, klaro, esatezu, orduan, ondo du mendizia babestia. Azkenean, mendiziak natura da, mendiziak bizitza da, baina, klaro, ez du izerren bihar mendizan, ez du izer jarri bihar beste inon, buru jabetzen noiz ailatu behar, noiz hasi behar dugu, pausu batzuk barera ematen. Inbertsio handixak dira, eta ez balimagoz presortakore, zehitzu behar dugu Petronorrek gasoile erretzen, guri elektrizidea etxea aliatzeko, enpresa aliatzeko, gaza kanpotikan ekarri behar dugu, hemen, igual ezin jolako sortu. Alternatiba topartu behar dira, eta transizio hori da, lehen, eozer balizio zoanetikan, energia berriztagarrizeta, eta eraginkorrak, eta balizozkoak porzentajetan da neurria handikoak esatetik, bitxarte horretan, bidea topatu behar dira, bestela inoiz ez gezango buru jabe. Asko balizio dugu, kritikatzia hau eta beste, baina batzuetan erabaki mingarrizak hartu behar dira, eta egoera honetan oso atzetikan guaz. Eta gaina euki behar dugu kontutan beste gauza bat, destetan izan da, hau ez da arazo bat hemen gua. Hau da, arazoa, Europakoa, eta esango duke neurria handi batean mundu mailako ere bai. Ze energiak geruta konsumoa geruta ondixo dihua, eta aldaketa klimatikoa aurrea dihua,
Eta, klaro, eske hau ezin dain, eske beste hori ezin dain, ez dakit nola lortu beharko den. Aldaketa klimatikoa aurretxia gehatzen zagun urte urritxitan. Baina tira. Erki, bosketa pasatuko aurrena. Konektatu energia transizioarekin, adierazpenaren aldeko boskak, ezezko boskak, eta abstentzioa. Beraz, aldeko boska, abstentzio bat eta 7 aurkako boskakin ez da onartzen mozioa. 7. puntuan dakau, deskonektatu elektriketatik haien iruzurraren aurrean, buru jabetza energetikoa. Adierazpena, EH Bildu taldeak aurkeztua. Ruben? Bai. Argindarraren presioa masimo historikoetan. Fakturak igotzen, enpresa elektrikoak aberazten, herritarrak pobretzen eta Espainiako gobernua hori baimentzen. Hori da zuzen ere, herritarren aurka egiten ari den iruzur handiaren laburpena. Iruzur horrek ondorio larriak izan ditu familietan, enpresa txiki eta ertainetan edo denda txikietan. Gobernuek, politikariek, elektrikoek eta guztiek partekatzen dituzten interes ekonomikoak sortutako eta baimendutako iruzurra. Haiek izan ziren Espainiako estatua gobernatu duten alderdiak, bai PSOE eta baita PP ere, enpresa publikoak privatizatu, saldu eta desegin zituztenak, sistema desarautuz eta merkatuaren esku utziz. Administrazio kontseiluek kontrolatzen eta manipulatzen duten merkatua sari gara. Bi alderdietako presidente eta ministro hoiez osaturikoa. Helburu bakarrarekin, energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberastea. Horrela eraiki zuten haien neurrira egindako merkatu elektrikoa. Energia merkeena garestienera presioan ordaintzera iristeraino. Argindarrarekin espekulatu eta manipulatzen dute merkatua. Ura eta haizea bezala ondasun publikoen bitartez. Oligopolio enpresa handiek, Endesa, Iberdrola edo Naturgik, milioi askoko irabaziak metatzen dituzte urtero. Konsumitzaileei dirua lapurtzen eta ekoizleei lurraldeak ebazten dizkien bitartean. Ondorio sozial eta klimatiko oso larriak eraginez. Zerutik eroritako etekinak dituen sare oso bat osatu dute urteotan. Argindar konpainietako akziodun poltsikoetan amaitzen denean. Negozio biribila. Egoera horren aurrean, eskandalu hori aurre egiteko neurri konjunturalak eta adabakiak besterik ez ditu hartu Espainiako gobernuak. Iritzi publikoaren eta indar politiko subiranista eta aurrerakoien presioak derrigortu duen artean. Eta enpresa handien onurei eragin dien neurri bakar hartu duenean, enpresak xantaia egin diote eta mehatxura jo dute. Ez bakarrik Espainiako gobernuari, baita argindarren faktura merkatuko zaiela espero duten milaka herritarrei ere. Eliteen eta gehiengo sozial eta herrikoien arteko pultzu baten aurrean gaude, finean. Bada, katalanek, euskal herritarrek eta galiziarrak fronte komun bat osatu dugu gaur oligopolio energetikoaren mehatxuen aurka. Espainiako gobernuak iruzur elektrikoari egiturazko neurriekin aurrera egiteko erakutsi duen borondate eta ekintza falta salatzeaz gain. Izan ere, gure herrialde katalanek, Galiziak eta Euskal Herriak ez dute iruzur elektrikoari eta horren erantzulei aurre egiteko beharrezko dugun subiranotasuna. Gure parlamentuak eta gobernuak Espainiako estatuari lotuta daude, eta horre guzti hori gertatzea ahalbideratzen du. Gaur gaurkoz, merkatuan esku hartu ahal izateko oligopolio elektrikoari aurre egiteko eta gobernuak ausardia faltagatik hartu nahi dituen neurriak martxan jartzeko tresna propioak ukatzen zaizkigu. Espainiako estatuarekiko dugun menpekotasun energetikoa eta politikoa oztopo argi bat da gure herritarrak enpresek egiten dituzten gehiegikeriak babesteko. Presioi muga jartzeko, arlo publikotik esku hartze eta kontrolatzea eragozten digu horrek. Tarifa propioak, arau propioak, merkatu propioak eta beraz irtenbide propioak sortzeko eragozten digu. Azken finean, publikoa zena berreskuratzea
galerazten digu. Gure herriek subiranotasuna energetikoa ez izateak oso garesti ateratzen zaigu galiziarroi, katalanoi eta euskal herritarroi. Bada garaia, gure nazioen eraikuntzan ere burujabetza energetikoruntz aurrera egin dezagun. Ezarritako oligopolio apurtu duten sistema propioa izan ditzagun. Sistema bidezkoa publikotik erabiltzeko eta argindarra errespetatzeko oinarrizko ondasun eta eskubide gisa. Hori dela eta, Mutrikuk udalak honako hau adierazten du. Bat, Espainiar estatuko enpresa elektrikoak argindarren presioarekin egiten ari den iruzurra larriki salatzen du. Euskal Herriak subiranotasun energetikoa behar du. Espainiar estatuan ezarritako oligopolioa apurtu duten sistema propioak behar ditugu. Sistema bidezkoa publikotik eraikitzeko eta argindarra oinarrizko ondasun eta eskubide gisa errespetatzeko. Eusko Jaurlaritza, Nafarroko gobernua, interpelatzen dugu lankidetza publiko komunitarioa, dezentralizatua eta kontrol publikoa bermatuko dituen neurri zehatzak arditzan presazko izaerarekin. Eta lau, Mutrikuk udalak urrian 8an, gabeko 10-etatik 10 deitutako hitzaldi masibo kasolakada jotzeko deialdira bat egiten du. Jose Angel. Nik bai izango dizu Ruben, hitzitan gelditzena dala hau. Hemen hitzak bestek ez toz aldarrikapena, azarri agertzia eta normala da, normala iruditzen zait. Presioak sortu dian bezala, igotzen dian bezala igota, o dijoazen bezala igotzen, ikusitza, eta enpresa elektrikoak eta nola jugatzen duen ikusitza, azarri agertzia oso ondo do. Baina hitza bestek ez dia, hau bai dala hitza. Ez nunda alternatiba bat hemen. Kasoela jotia gabaz ondo do, protestatzia ondo do, baina eta zerren bihar deu? Noa jo bihar deu? Ze transizioen bihar deu? Hori da, nik uste eskatu behartzenat. Hau da aldarrikapen bat, azarre bat agertzia, eta hortikan aurrea, asko gitxio. Bestek ez. Jakinda, arazua ez alde erraza, Eta arazua ez dela, ez Euskal Herrikoa, ez Espainia mailakoa, Europa mailan dagoela. Eta presio igoerak zerbaitek sortzen doala. Iruditzen zat, harinkeria ondixea dagoela hemen. Hoixe. Ni lehen desan duen bezala, ingo bizkate hausnarketa orokor bat bi mozioen inguruan, tresgarri iruditu zaigu biak, eta gaiak honela eskatzen du, ez? Alde batetik EAJak agertu duan mozioan, mozioko puntuak interesgarriak iruditzen zaigu azkenean, aipatzen da borondatia, energia berriztagarriak ezartzeko borondatia, herritarren kontzientzia, efizientzia berriztagarriak, gero energia komunitateak eta hori. Ikusten duguna da, neurri baten, guk esaten deunean, da ulertzen dugula gure ikuspuntutik irakurmen politiko bat dagoela, neurri baten bai, etxen da gure ikuspuntutik Eusko Jaurlaritzak daraman politikan nolabait pizkat justifikatu. Ze esan nahi honekin, horra aipatzen da, eskertu Jonek esan duan nahi amena, Arabako gaza. Gu bai, pentsatzen genuen frakingoan inguruan sala arrantzalketa hori. Eta gure alderdien kontura frakinga ez dugu ikusten bidezkoa denik, dakan impactu bai akuiferotan, bai ingurumenean sistema hori, gaza ekoizteko. Eta hori ipatuta. Baina, arrazoia hor ikusten ginen, eta gero baita ere politika energetikoa gai dauz puntu batzuk zalantza sortzen dizkigula. Orokorrian esan edet. Dudai gabe eta ondo aipatu duzu, atzetik hango baz, bai, egisa da. Eta portzentaia eta zerbait egin beharra dago eta erabaki irmoak hartu beharko dira. Hala ere, guk guretzako defendatzen duguna, gure ingurumenaren ikusmeretik da pizkat gauzak zentzuz eta sentikortasunek, bi gauzak erabiltzia. Eta aipatu duzu Arabako parkeak. Usten dugu,
bide honetik doala hori. Bide honetik doala, behintzat, behingoz, parke eolikat, atzera egiten da, arrazoi horiagatik. Dudari gabe, parke eolikoak danak ezingo dira desagertu. Ezingo dira desagertu nonbaitetikan atera behar du energia, atzera goaz. Baina, guretzako behintzat dana ez du balio. Dana ez du balio, dana ez dugu hartzen jasangarritzat, bide hortan. Eta konpartitzen dut gaixan larritasuna. Beste adibide bat emango izut. Hor, dagoan energia estazioa. Gure respetu guztiakin, bai herri honi, udal honi, hor kudeatzen dauden eta bizitak antolatzen dituzten jendeari, baina guretzako apustu hori, energia estazio hori, ez da apustu hona izan. Azkenean, ikusten du, dakan potentzia da, 110, poste eoliko baten 110 bat. Horre dia, guretzako dia bideak, mundu mailan ez bagaituzte imitatzen horrekin, zehose gaitxik izango da, gure ustetan, behintzat. Eta horregaitxik lehen aipatu dut, interesgarri da, puntuak oso zorrezki eta zehazki aipatuta daude, eta bide bat bai hor da, eta gero erabaki gehiago hartu beharko dira, baina esango dut, sentikortasunez eta zentzuz. Adibidez, olatuen energia estazionan kasuan, izango zen, zentzuzko gauza bat. Ze ondorizuak izan dira, oso latzak, bai korrentoak aldatu du, emergentziazko konponketak behar izan ditu, eta ondorizuak oendikan pairatzen gaude. Eta horren eraginkortasuna da dena. Eta gero, honek, bilduk aurkeztu duen mozioan, baita ere interesgarri iruditu zaigu, etxen dana da, azkenean egiten den irakurmena, guk neurrien debaten konpartitzen den irakurmena, egoeraren irakurmena. Uste dut, hemen danok ikusten dugula, pizkat, sentitzen gara pizkat, konpainia elektrikoen menpe neurri baten. Osea, beraiek ezarri dituzte presioak, ezarri dituzten modua aipatzen den bezala, bada uler gaitza, ulertezina ez dakit badan, baina uler gaitza bai da, eta honen inguruan, hausnarketa bat egitea berez, ondo dator. Gero hemendikan aurrea egiten dana da, guk behintzat hola ulertzen dugu, egiten da irakurmen politiko bat baita ere. Osea, lotzen da, subiranotasun energetikoa, subiranotasun politikoarekin. Eta orduan hor ja da gai bat, gu nahiago deula, normanako bakoitzak erabakitzia zer nolako sensibilidea dakan posizio horrekin. Horregatik gu talde bezala gure abstentzioa hortik handator. Aipatzen diren gaixak, subiranotasuna teknikoki aztertuta, komplikatua da gaur egungo, gure uste du behintzat komplikatua dela, subiranotasun energetikoa gaur egun lortzea, kontuan izan da zelan da gure planeta antolatuta, dakaula sare elektrikoak, internet bat bezala, dakaula antolatuta, deskonektatzea hortikan eta ez dakit, komplikatua. Aspirazio modua, bidezkoa eta legezkoa da. Baina, hori hausnarketa bezala. Eta, gero puntuak, puntuak lagatzen ditugu gutako norbanakoen ulermenera, interpretaziora eta erabakikortasunara. Bai zer eskatzen den, aldarrikapena, subiranotasunana, eta baita gehitzea horre egiten den deiari. Erki, Ruben? Beraz, bosketa ingo deu, deskonektatu elektriketatik, haien iruzurraren aurrean, buru jabetza energetikoa adierazpenaren aldeko bozkak, abstentzioak eta aurkako bozkak. Beraz, aldeko 7 bozka, abstentzio bat eta aurkako 5 bozka.
Bueno, Bai, barkatu gauza bat azatu zaite aipatzea. Publikotasuna bai agertzen da, interesgarri bai, publikotasuna, osea, egotia, ez dakit dana publiko izan beharko zen, baina behintzat entidade publiko bat egotia, aipatzen den bezala. Politikoen esan dut ba, ez da examen milioi esan dizu, milioi, ez da examen milioi euro, inbertsioa. Produzitzutoko osoana izango zen, ez da 0,6 ala 0,8. Gure konsumoko 0,6 o 0,8 hortze gueltan. Ze inbertsio hori lortzeko. Imaginatu, 150 gitxi behar balen behar, ze inbertsio inberko deun, o 75 100 izteko. 0,8. Egoera larria da, hortaz jabetzen da, bai, hori konpartitzen. Bueno, nik ez parte hartu hortan, nik uste danok ere eukiko endula gustora zea ez, baina ni mozuekin askotan gertatzen zat, iruditzen zat hitz potolotan debiltzen gehala, eta hitz potolo horrek ere biharrezkoa dira, eta hausnarketa eskatzen digute, eta askotan posizionatzi ere eskatzen digute, baina gure erronka gogoratuko dizuet zein den. Da ikastolako kuadrua ondo ipini, ahalik eta eraginkorren izateko, herriko argi, kalea argisak eta gure ekarpena benetan hortik eingo dugu. Transizio horren alde, ingurumenaren alde, eta jakina, geure ekonomizian alde ere bai, ez? Horren gure inbertsioak eta gure aleginak eta herritxik abiatuko ditugu, aldeko kontrako abstentzio posizioetatik nik uste horrek batuko gaitzuela eta bide horretan abiatuko gea, lehen agertu dian kontutxo batzuk bezala. Bai, eta amintzeko bakarrika, ez garapen lortuta izan ere, bai, energia berriztagarria multirikun baduzela, proiektu batzuk hor antzatzen, herriko jendia, bai, energia berriztagarria lortuta energia berriztagarria etxeko aukera berrizak. Bai, derretikan ere, olako gauzak ere bultzatu dago, transizioa. Arkik, itorreti, bere dak ekarpen etxen, oso ondo. Eta, 8. puntua dakau, hemen puntuak eta ez dira ordenatzen garrantzian arabera eta olako kontuak izatea beti, sarrera zenbakitxik antolatzen dira, mozioak. Eta, ematen dugu, azkenengo puntua dela, baina iruditzen zat, pixkate hori irakurrita eta gaixa ezautu gabeta, iruditzen zat, benetan gaur puntu garrantzitsun bat, edo sakana baldin bazauan, hause dagoela ez da. Hor lehetzen deunian, bizia salbatzia, ostera, hor pixkaria horrek emateuzea, ez? Horrean, Euskal Fondotik aiatu zakun testu hau, Aintzanek emango digunen berri. Ainizek. Hemendik aurrea pixkat azkarro sartuko txut mozioak, ze beti tokatzezat bukaeran irakurtzia, eta normalian gaina izaten dira pleno luze-luziak eta gero, eta ino kasoik ez ditxetzen. Baina, bueno, bai, nik esango neuke ere, bai, pixkat geure txilborretatik aratago behira ere, hau oso importantia dela, familia baten bizitza jokuan dagoelako. Euskal Fondotik jaso dugu eta Euskal Fonduak Euskadiko Saharar ordezkaritzatikan jaso dugu. Orduan, bueno, irakurriko dut. Nahiko motza da, tranquil. Salba dezagun Sultana Jaiaren bizitza. Sultana Jaia, Mendebaldeko Saharako gune okupatuen aurpegirik ikusgarrienetako bat da. Marokoko okupazio agintarien aurka duen borrokagatik. Sultana eta bere familiak tratutxar fisiko eta psikologikoak jasatzen ari dira, Saharar herriaren autodeterminazioaren eta independentziaren aldeko aldarrikapen baketsuan amore eman dezaten. Saharar zibilek, Mendebaldeko Saharako hiri okupatuetan bizi duten egoera larria salatzeko erresistentzia baketsu hori nazioarteko komunitatearen arreta jasotzen ari dira. Sultana giza eskubideen defendatzailea eta bere familia, Marokoko indar paramilitarrek ezarritako etxeko atxiloketan daramatzate 285 egun baino gehiago. Euren etxeko sarrera blokeatuta dago eta ezin dute etxean Sahararren bizitarik jaso. Marokoko erregimena, gerra egoera eta pandemiaren ondorioz mugak istea aprobetxatzen ari da beldurra eta Mendebaldeko Saharan okupatutako eremuetako Saharar zibilen aurkako errepresioa ezartzeko. Deskolonizatzeke dagoen Afrikako azken kolonia baita, eta oraindik ere Espainia da potentzia administratzailea.
Premiazkoa da sultana jaia eta haren familiaren bizitza salbatzea. Horretarako, beharrezkoa da, lehenengoa, Nazio Batuen erakundeari, Europar Batasunari eta Espainiari premiaz jarduteko eta sultana Saharar ekintzailea haren familia babesteko eskatzea. Benetako arriskuan eta Marokoko okupazio indarrek setiatuta, bakartuta eta konfinatuta jarraitzen baitute. Bigarrena, Espainiako gobernuari eskatzea bete ditzala potentzia administratzaile gisa dituen erantzunkizunak eta bereziki sultana jaia eta haren familiaren babesa berma dezala eta Marokoko gobernuari sultana jaia Saharar ekintzailearen eta haren familiaren babesa berma dezala eta Marokoko gobernuari eskat diezaiola nazioarteko zuzenbide humanitarioa errespeta dezala. Hirugarrena, nazioarteko mediku batzorde bat, Bojador hiri okupatura lehenbailen bidaltzeko eskatzea, ekintzailea eta bere familia lehenbailen hartatzeko giza eskubideen urraketa honen aurrean. Eta azkena, laugarrena, Nazio Batuen erakundearen segurtasun kontseiluari eskatzea Saharar herriaren autodeterminazio erreferenduma bizkortzeko, Nazio Batuen hainbat ebazpenetan adostatutakoaren arabera. Diot, irakurri dezula testua, transmisio moduan, ez dakitxe hor posizio bat edo agertu nahi dizun? Bai. Ez, azkenean ez da EH Bilduko mozio bat, Saharar ordezkaritzatik bixalduta do, eta, argita garbi ikusten duguna da, hemen agertu dian mozioetan, eta bai guretzat oso importantia diala, batetik munduko herritxarrak gehalako, eta geure energixa, geure dirua, geure lurra defendatu behar daulako, eta bestetik mutrikoarra gehalako, eta geure herrixa, eta geure portua eta dikia defendatu behar daulako, baina, ostras, hemen gauza importantia doz, eta bizitza doz jokuan autodeterminazio eta independentzia era baketzu baten defendatziarren. Orduan, iruritzezaku derrigorrezkoa dela hau eskatu dugu, hau irakurtzia eta hau onartzia, eta, pertsona moduan derrigorrezkoa ikusten dugu hau defendatzia eta sartzea. Jose Angel? Gauza asko ez dakau egizateko egizan, nik uste neko argi dakola danok ere ez. Bizitza dago jokuan, familia baten bizitza, emakume batena eta bere familiaren bizitza do. Giza eskubideen urraketa nabarmena, eta gehiago zango benduke, oainikan gaina, ez? Saharar herrisa, Euskal Herrisak ere ikuspegi berezi batekin behidatzen dio beti, behidatzen dio eta behidetu izan dio, bere burruka horretan ere, bere burruka baketzu horretan ere, bere eskubideak defendatzen oso ahula izan arren herri bezala burrukatzen dolako. Eta emakume honek bere familiaken batea burruka baketsuan autodeterminazioen alde lanetxeakoan nahiko zea da, ez? Orduan, bai bizitza jokuan daualako, bai Saharar herriarekiko daukagun euskaldunok, daukagun mutrikuarrok, daukagun solidaritza edo elkartasun hori aspalditatik dakaunekin eta garbi dakau, bai esku emango duela. Gure hitzak askoko eskau, balixoko segura asko, zoritxarrez, baina gure aletxua albada, ipiniko dugu. Nigo? Bai, gure partetik baitxa ere, ondo zure hitzak esan dezuna, ordua da behiratzea gure silborratatik bai, egisa da. Gugurako gurasua, baina mundua bai mugitzen dago, eta munduan daude, ontsen. Jose Angeleak aipatu duen bezala, eta zuk aipatu duen bezala, guk dakago erlazio bat bai, Saharakin nahiko erlazio luzea eta eraginkorra dakago ja urtiak, diala. Eta berez, bereien arazoa, danoakien bezala, Marokon regimenaren ondorioz, politika de derechos consumados da aurrera eramaten, eta horren aurre egiten duten pertsonei bide baketsu baten. Onelako baldintzak esartzia, ez dugu inola zer ikusten, azkenean gabiltzalako izketan giza eskubideaz. Ontsen arazo antzerako bat,
munduan milaka tokixetan. Horretxik Zilborretatik kanpora bai beratzea ondo ikusten dago. Juna gaitezke bai emakumenago erara momentu honetan Afganistanen, eta horre bai beraien bizitza joko ondakat. Beraz, hori. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta gertzen. Eta udalbatzako azkenengo puntura iritsita, erregu galderak dakauz, Jose Angel Inigo, zehose dakazuen. Beraz, maixan, beste bat amatek, zoz esateko, beti